Arratsalde on guztioi, gaur azaroaren 23a, ostegunez, udalbatzaren ohiko tasuna eman diogun bilkura burutuko dugu. Utziko diazute minutu batean mesedez, lehenik eta behin, Mikel Zuazabeitiari agur bat esaten. Mikel Zuazabeitia Hondarribiko udalbatza honetako zinegotzia izan zen gu bezala, demokraziako lehenengo legealdian, eta aurreko asteburuan joan zitzaigun, eta agur bat esatea eta doluminak adieraztea bere familiari gustatuko litzaidake. Hori esan da, pasako gara gaurko udalbatzako aztergaien zerrenda berrestera. Izan ere, aurretik bidalitako dokumentazioan aldaketa txiki batzuk daude, eta gustatuko litzaidake lehenik eta behin puntuak zehaztea, udalkide guztiok jakin dezagun, eta baita gero teknikoki lan egin behar dutenak ere errestasunak izan ditzaten. Lehenengo puntuan alkate dekretu baten berri emango da, bigarren puntuan Arma Plaza Fundazioko patronu karguari dagokionez aldaketa baten berri emango da ere, hirugarren puntuan 2024ko aurrekontu orokorrari buruzko eztabaida izango dugu, eta ondoren proposamenen tartean, laugarren puntuan EAJak aurkezturiko ekialde hurbileko indarkariari buruzko proposamena landuko dugu. Bosgarren puntuan, Ahotsanitz eta EH Bilduk babestutako Israelek Palestinan egiten ari diren sarraskiari buruzko eztabaida edukiko dugu. Seigarren puntuan hau berrikuntza da, PSEk Israel eta Gazari buruzko mozioa eztabaidatuko dugu. Zazpigarren puntuan, hau proposamen transakzionatutako proposamena da, 11.757 erregistro zenbakia duena, EAJak eta PSEk aurkezturiko Euskal Zaintzari buruzko proposamena izango da. 8. puntuan, Ahotsanitzek Emeki elkartearen izenean aurkezturiko proposamena aztertuko dugu, azaroaren 30ko mugimendu feministari dagokion grebari buruzkoa. 9. puntuan, UEMan sartzeko estatutuak onartzeko proposamena aurkeztuko dugu, eta 10. eta 11. puntuak gobernu organoen kontrolari buruzkoak izango dira, 10. alkate dekretuen berri ematea, eta 11. aldiz erregu eta galderetako tartea zabalduko dugu. Jasota idazkari jauna, bozketara pasako dugu gai zerrendaren puntu hauek. Aldeko bozkak, hau batez onartua. Beraz, ongi baderitzozue, lehenengo puntuarekin hasiko gara. Eta lehenengo puntua, lehen aipatu bezala, 2023ko 3.171 zenbakiko alkate dekretuaren berri ematea da. Beste batzutan egin izan dugun bezala, kasu honetan ere, azaroak 9an, erabaki zen langile baten lanpostua uzteko eskaerari adostasuna ematea, eta honen berri eman behar dizuet, izan ere udaltzain laguntzaile batek bere lanpostua uzteko eskaera egin du, eta azaroan 14ean onartu zen bere eskaera. Ados, galderarik? Bigarren puntura pasako gera beraz. Bigarren puntuan, Estitxu Urtizberea Andreak Hondarribiko kultura ondarea zaintzeko eta edatzeko Arma Plaza Fundazioko patrono karguari buruz aurkezturiko uko egitearen berri ematea dagokit, eta izendapen berria egitea Ahotsanitzen izenean. Beraz, aipatu dudan bezala gaitegian edo, Estitxuk Arma Plaza Fundazioaren lanei
denbora arrazoiak direla eta hirigintza planarekin buru belarri jarduten ari den honetan, ezinezkoa zaio lan guztiei ekitea eta horregatik ez ditzuk uko egiten dio Arma Plaza Fundazioan aritzeari eta bere ordez Ahotsan Hitzek Hortzi Alonso izendatuko du Arma Plaza Fundazioko kide berri bezala. Galderarik edo azalpenik emain nahi duzute zuek, uste dut argi dagola zergaitia eta gero fundazioan bertan berretsi egin beharko dugu eta baina hau zen udalbatzatik pasatzea zen ezinbesteko gai bat. Beraz, bi berri emate hauek eginda, ongi baderitzozue, hirugarren puntura pasako gara, eta hirugarren puntua 2024ko aurrekontu orokorra onartzeko proposamenari dagokiona da. Honen harira, lehenik eta behin, gustatuko litzaidake azaltzea, zein izango den gaur burutuko dugun proposamen hau onartzeko prozedura, izan ere, elkartu gara bozeramaileak aurreko astean, eta baita gaur goitzean ere, eta adostu genuen ostiralean bereziki, zein izango den jarraibidea aurrekontu orokorrau onartzerako, edo proposamena onartzerako bidean. Eta horrela, lehenik eta behin, ogasun batzordean diktaminatu zen proposamena aurkeztuko dugu. Ondoren, zuzenketa partzialak, talde politikoek aurkeztu dituzten zuzenketa partzialak eztabaidatzeko tartea zabalduko dugu. Hirugarren puntu bezala zuzenketa partzialen balorazio bat egingo dugu talde politiko guztiok. Laugarren puntuan bozkatuko ditugu emendakinak deitzen ditugun horiek. Ondoren balorazio orokor bat egingo dugu eta azkenik bozkatuko dugu aurrekontuaren proposamena. Ulertu da? Bai? Oso ondo, aurrera egingo dugu. Hasiko gara beraz, diktaminatutako, hau da, ogasuna batzordean diktaminatutako proposamena aurkezten. Honen harira, esan beharra daukat, 2024ko aurrekontuaren lanketa prozedura uztailaren 17an abiatu genuela, udal teknikari guztiei departamentuetako beharrak eskatu genituenetik. Uztailan abiatutako lanari iraian berrekin genion teknikariekin lanean. Urrialdean guztiekin burutu genuen bilera bat, talde politiko guztiekin. Burutu genuen batzorde bilera bat eta bertan lanketa, egutegia eta jarraitu nahi genuen prozedura zehaztu genuen. Honela, talde politiko guztiek, azkarrago edo beranduago, ekarpenak egin dituzte aurrekontu proiektu oneri. Teknikariek eta alderdi politikoek egindako hainbat ekarpenekin egin zen lehen zirriborro orekatua, non diru-sarrerak eta gastuak parekatzen ziren. Bide honetan ere, talde politikoekin bilerak burutu dira aurrekontua bera aurkezteko eta beraien proposamenetatik ekarpen berriak aurrekontuan txertatzeko asmoz. Eta berriro bigarrenez orekatu behar izan da aurrekontu proposamen hau. Azaroan 9an azkenik, batzordean aurkeztu da udalbatzara eramateko aurrekontuaren azken proposamena txosten tekniko eta eranskin guztiekin batera. Honekin esan nahi dut hilabeteetako lanketa bati erantzuten diola gaur onartzera dakargun 2024ko aurrekontu orokorraren proposamenak. Bide honetan pertsona asko gara inplikatu garenak. Udal teknikariak, gobernu taldeko kideak, udalbatza honetako hainbat zinegotzi, eta eskerrona adierazi nahi dizuet guzti-guztiei. Baina utzidazue aipamentxo bat egiten. Alkatetzatik egiten den proposamena bada ere, aipatu nahi dut bidelagun izan dugula kontu hartzaile Andrea. Gaur hemen eztabaidagai dugun dokumentazio guztia ezinezkoa litzateke zure lanik gabe. Hondarribirentzat lanean harribitxi bat dugu, eta nik harribitxi horren balioa azpimarratu nahi dut.
Lujo bazarela iruditzen zait Hondarbiko hiriarentzat. Lanketa handia izan da. Udalaren aurrekontuari lotutako dokumentazioaz gain, espediente honi txosten hauek gehitu zaizkio. Kontu hartzailearen txosten ekonomiko finantzarioa. Non aipatzen den aurrekontu honek, Gipuzkoako Foru Aldundiaren aurrekontu araudia betetzen duela aipatzen duen. Kontu hartzailearen arau fiskalen txostena ere. Labur esatearren, 3 gauza aipatzen ditu. Alde batetik 0 euroko defizita duela, ez duela zorpetzerik aurreikusten eta 15,5ko igoera jasotzen duela aurreko urtearekiko aurrekontuarekin alderatuta. Aurrekontua gauzatzeko ere udal araua jasota dago. Aurrekontuak jasotzeko aurrekontua barkatu gauzatzeko ere gida bat jasota dago. Hau teknikariei zuzendutako gida da, non aurrekontua teknikoki nola gauzatu behar den zehazten den. Idazkari jaunaren txostena ere badaukagu. Bertan adierazten diren gai nabarmenenak hauek dira. Alkateak proposatzen dula aurrekontua, aurrekontu hau araudi bilakatzen dela, indarrean sartzen den egunean, aurrekontua osatu behar duten txostenak eta diktaminak zeintzuk diren zehazten du, eta udalbatzak gehiengoz onartu behar duela, eta horren ondoren, Gipuzkoako Foru Aldundiko aldizkari ofizialean publikatu egin behar dela, eta hilabete beteko epea eman martzaiola, herritarrek helegiteak aurkeztu nahi badituzte. Hau da, berme guztiak bete behar ditugula. Aurrekontuaren dokumentazioak baditu ere beste hainbat dokumentu eranskin bezala gehitu direnak. Hala nola, alkatetza memoria bat, zorraren eranskina, pertsonalaren eranskina, 2023ko likidazioaren aurrikuspena, aurrekontu bateratua, bai udalaren Arma Plaza eta Hondarribia Lantzenena batera jasotzen dituena, urtean hitzeko gastuen taula, diru laguntza izendunen taula, inbertsioen taula eta beste hainbat. Datorren urterako sortu nahi izan dugun aurrekontua berritzailea izan da. Araudiak zehazten dituen betebeharren barruan berritzailea. Ta aipatzearren aurrekontuaren eduki nagusiak 2024ko proposatu den aurrekontu honek 29 milioi euroko kopurua jaso du. Aurreko urtearekiko alderatuta 4 milioi euro edo lehen aipatu bezala 1,5tik gorako igoera bat proposatzen da. Hau guztia, udal zerga eta tasak igo gabe. Beraz, baliabideak maximizatzeko ahalegin berezia egin da. Gaur egun dugun ezagutzarekin errealitateari erantzuten dion aurreikuspen tresna bat da. Aurrekontuak Hondarribiko udalak jasotzea aurreikusten duen baliabideekin zer egin asmo dugun planifikatzen duen tresna da. Horregatik, ikuspegia diru-sarrerei eta aurre egin beharreko gastuei egiten diogu. Diru-sarreren atalean, nabarmentzeko atal nagusiak foru funtsetik, Gipuzkoako Foru Funtsetik jasoko diren 15 milioi euroak aipatu nahi nituzke. Aurreko urtean baino milioi bat gehiago jasoko dugula aurre ikusten da. Hiri ondasunen zergatik 5,3 milioi euro jasoko da, gutxi gorabehera berdin. Trakzio mekanikoko ibilgailuen zergari dagokionean 1,200,000 euro inguru. Apurtxo bat jaisten da aurreko urtearekiko. Berrikuntza bezala kirol instalazioen erabilerari dagokionean 1,200,000 euro ere jasotzea aurre ikusten da. Ondoren zehaztuko dut pixka bat gehiago honen inguruan. Bankuen interesengatik ere 1,000,000 euro terdi jasotzeko aurre ikuspena egin dugu, aurreko ekitaldietan jasotzen ez genuena. Ibilgailuen aparkamenduengatik 830.000 euro eta hirigintza aprobetxamenduengatik 1,500,000 euro. Hauek dira herritarrek egiten dituzten ekarpen nagusiak Hondarribiko udalak zerbitzuak eskaini eta inbertsioak burutu ahal izateko.
aipatu ditugu zein baliabide jasoko ditugun, eta orain aipatuko dugu zer nahi dugun egin jasoko ditugun baliabide horiekin. Ta lehenik eta behin aitortu nahi dut gastuak ideiatzeko garaian askoz ere haratago joan nahiko genukela guztiok. Lehen aipatu dut birritan orekatu behar izan dugula aurrekontua. Izan ere, Hondarbian ditugun beharrak oso handiak dira. Nire iritziz, urtetan gauzatu gabeko behar ugari ditugu, eta baliabideak inoiz baina handiagoak izanik ere, ditugun erronkak ere guztiei, edo erronka guztiei ezin izan diegu erantzun aurrekontuak, orekatuak izan behar dutelako. Baina bai izan garela ausartak proiektuak proposatzerakoan, eta asmo guztia dugu, aurrekontuan sarbidea izan ez duten proiektuak egingarri bihurtzen ditugun heinean, hau da, dagozkion proiektuak eta prozedura administratiboak burutzen ditugunean, jorratuko ditugula aurre egin beharrekoak diren zerbitzu eta inbertsio horiek. Mahai gainean jarri nahi dut urte osoko aurrekontuaren zati handi bat udalak bere eskumenekoak diren zerbitzuak emategatik burutzen dela. Hau da, udal urte osoan irekiak izateak eta beharrezkoak diren zerbitzuak aurrekontuaren zati handi bat hartzen dute. Adibiderako, udal langilegoak aurrekontuaren eren bat jasotzen du. 8 milioi euro terdi. Kontratatutako kanpo enpresek egindako zerbitzuen edo lanen hornidurak, materialak eta gastuek 12 milioi euro terditik gora. Ohiko gastuen ordainketak egiteko beharrezko ekarpenak 4 milioi. Inbertsioetara bideratuko ditugu ia 3 milioi euro terdi, eta elkarteetara bideratzen diren diru laguntzak 1.300.000 euro inguru. Ondoren, aipatuko ditut aurrekontuak jasotzen dituen zenbait proiektu, eta zerrendatuko ditut batzordeak osatuak ditugun heinean. Saiatuko naiz ez gehiegi luzatzen, baina bai zenbait aipatu nahi nituzke. Udalkudeaketarako giltzaren batzordean, herritarren harremanak udalarekiko errazteko asmoz egindako ekarpenak baditugu. Baserako adibidez, makina elektroniko bat ezarriko dugu udal tramiteak erresago gauzatu ahal izateko. Udal langilegoaren lanpostuen balorazioa egingo da datorren urtean, edo hasiko gara behintzat berarekin, eta urtean zehar ezpada amaitzen behintzat aurrerapena handia egitea aurre ikusten dugu. Base eta herritarren parte hartzerako bulego eredu berri bat sortuko da. Hondarribian bizi ahal izateko batzordean, Mendelu auzoan opengela bat irikiko da. Santiago kalea bizi berritzeko obra egikarituko da datorren urtean. Udal eraikinekiko obrekin amaituko da. Hemen dugun lehen solairua erabiltzeko asmoz lan horiek burutu beharrean gaude lehen bailen. Etxebizitza publikoak egiten hasteko ekarpenak ere egin aurrikusten ditugu. Bidegorri sarea osatzen joango gara. Kale eta bideen garbiketan sakonduko dugu. Ekonomia bizi berritzeko jarduerak burutuko dira. Bai lehen sektorea eta hirugarren sektorea bereziki jasota daude aurrekontu honen garapenean. Herri nortasuna sendotzeko batzordean, kultur ekitaldi eskaintza zabalaren plangintza eta plangintza azpimarratu nahi dut sakonduko dugu. Santelmo gazteluaren ikerketa lanak abiatuko dira. Osasuna bermatzeko batzordean, Hondartza kiroldegiaren ustiaketa udalaren bitartez egingo da. Eta hemen dago aurrekontu honen aldaketa nabarmenetako bat. Hondartza kiroldegia udaletik kudeatzen hasiko gara datorren urtetik aurrera. Doluan laguntzeko programa bat ere abiatuko dugu. Gizarte kohesioari dagokionean, gizarte eragileen ekintza sustatzeko ekarpenak jasotzen ditugu, baina bereziki nabarmendu nahi nuke berdintasun teknikaria kontratatuko dela eta bide batez berdintasun saila osatzeko ekarpena jasotzen dugula.
Eta azkenik kasino zarreko kafetegi zerbitzua ere esleitu egin beharrean gaude batzordenen barruan. Azken puntu bezala ezin ahaztu nahi nuke alardearen gatazka desblokeatzeko ere bitartikarien lanei babesa eman eta baliabideak jarriko direla aurrekontu honen bitartez. Hasieran aipatu bezala, udaltalde ezberdinek egindako ekarpenak ere jaso dira aurrekontu proposamen honetan. Bai EAJarenak, bai PSE-renak eta baita EH Bildurenak ere. Beraiei utziko diet ondorengo tartean jasota dauden ekarpen horiek aipatzeko lana behintzat. Baina proiektu guzti hauek, aurrekontu honek jasotzen dituen proiektu guzti hauek ere badute landu den edukian berrikuntza bat. Hiriaren eta gizartearen jasangarritasunaren ikuspegitik ere jorratu da aurrekontu hau. Eta urten lehen aldiz, saiakera eginda aurrekontuetan jasotako proposamenak Agenda 30ko garapen jasangarriko helburuekin lerrokatzeko. Hau honela, aipatu nahi dut, alkate memorian jaso direla aurrekontuak 2024ko jasotzen dituen ekintza sorta garrantzitsu bat garapen jasangarriko helburuei lotuta. Helburu hauek 3 dimentsiotan jaso dire. Dimentsio sozialean, dimentsio ekonomikoan eta ingurumeneko dimentsioan. Eta 3 dimentsio horien barnean jaso dira garapen jasangarriko 15 helbururen barnean aurrekontuak jasotzen dituen 86 ekintza. Garapen jasangarriko helburuek 17 helburuz hitz egiten dute. 15 dira tronkalak eta beste biak transbertsalak dira. Beraz, lehenengo saiakera honetan tronkalak diren 15 helburu horien barruan sartu ditugu 86 ekintza ezberdin. Transbertsalak diren horietan, 15 horietan jasotzen diren hainbat ere uztartzen direlako. Espero dut, bide honetatik sakontzen jarraitzea datozen urteetan eta hobekuntzarako tarteak ere aurkitu ahal izatea. Baina aurrekontu bat tresna bada, aurreikuspen tresna bada, eta aurrekontuaren gakoa ejekuzioan datzala aipatu nahi dut. Ez du ezertarako balio egiten dugun aurreikuspenak ejekuzioan ez baldin badugu asmatzen. Eta herritarren ekarpenen bidez izango ditugun baliabideen erabileraren aurreikuspen honek, aurrekontu proposamenak azken finean, zentzua baldin badu ejekutatzen delako izango da. Gure buruari jarri digun helburu eta erronka nagusia, aurrekontu honek 100% ejekutatzeko izan behar duela da. Ez dugu nahi erraminta hau propaganda egiteko, eta beteko ez diren proiektuak behin eta berriz aurkezteko izaterik nahi. Horretarako zenbait elementu txertatu dire aurrekontuarekin batera. Ejekuzio araudi bat izango du, dokumentazio teknikoa zinegotziontzako eta udal teknikarientzako izango da, baina landu dugu baita ere ulergarria eta ebaluagarria izango den dokumentazioa. Eta hori zabalduko dugu bai herritarrentzako eta baita zinegotzientzako ere. Azkenik, hiruhileroko aurrekontuaren gauzatze ebaluazio bat egingo dugu, trimestrero. Hau guztia, edonor jarraitu ahal izateko, udal webgunean zein Hondarribiko aurrekontuak klikatu ezkero, webean, jarraipen osoa egin ahal izango du, eta espero dut, aurten egin dugun saiakera horrek, herritarrei laguntzea, bai aurrekontuetan jasotzen diren kontzeptuak ulertzen, eta baita horren jarraipena egiten ere. Hori izango baita guk egiten dugun lanketaren ebaluaziorako sistemarik egokiena. Beraz, aipatu dudan bezala, aurrekontu hau onartua izaten baldin bada gaurko egunean, gure konpromisoa betetzea izango da. Badakigu ez ditugula urte luzeetako beharrak asetzeko adina baliabide ezartzen. Baina bai badakigu ere 4 urte hauetan burutu beharreko lanak urtetik urtera bideratzen saiatu nahi dugula. Eta nahi duen orok guk hartutako konpromiso hori erantzuteko ebaluazio tresnak
izatea nahi dugu. Hau da, ez dago gure burua hemen oso ongi egiten dugula esatea nahi, baizik eta herritarrek ikusi dezatela hartu ditugun konpromisoak betetzeko gai garela, eta ondoren ebaluatzeko ere norberak izan dezala aukera. Beraz, aurkezpen hau eginda, zuei emango dizuet ondoren hitza, zuen proposamenak aurkezteko, eta zuen proposamenak aurkezteko garaian, aurkeztu duzuten ordenean edo jarraituko dugu. Horregatik, lehenik eta behin PSE-ri hitza eman nahi diot, beraiek aurkeztutako proposamenak aurkeztu ditzaten hemen. Arratsaldeon, el prozedura aurrekontu hauek lantzeko edo guk landu ditugunak ez da ohikoa beste legealdietan erabili duguna, guk aurkeztu dugun dokumentuak zenbait proposamen ditu udal talde berriaren jarraibidea dituena, ez genekien arren zein zen gobernuaren dokumentuaren edukia, beraz, proposamena egin dugu jakingabea bat etorriko ginen kontu zailetan. Eta hortaz errepikatuko genituen kontu zail horietako batzuk bagenekien zein zen kopuru orokorra 29 milioi, baina ausartu ginen geure proposamena egiten. Oposizioko talde moduan eta ez genekiela informazioaren zati muntadun bat hau ez da izan modurik egokiena lan egiteko, errezago izan zitekeen, eta geure lan egiteko almenen arabera ezagutu izan bagenu aurre dokumentua edo jakin izan bagenu, baina kontu hartzaileak esan zigunez prozedura egokia zela onartuen genuen. Dena dela gobernu taldeak eta talde sozialista bat etorri gara hainbat puntutan diagnosia egiterakoan zeintzu diren beharrak eta premiak udalerri honetan beti ez gara etorri soluzioetan edo ze abiadura erabili behar den erantzuteko orduan, baina hor dago eginkizun oposizio moduan zehaztuz joan alizateko helburua zein diren sozialistek 54 proposamen egin ditugu ia 9 milioi euro baino gehiago direnak mugikortasunean, hirigarriztasunean, mendelu zaharberritzea, erabilera publikoko tokiak uliaten eta behin eta berriro egiten duguna aldiriko autobusarena, laguntza sozialak, oroimena, ekonomia suspertzea segituan aipatuko ditugunak. Bus urbanoarena 500.000 aparkatzeko tokia 200 parkina, bus turistikoena 18.000 euro. Topoa Hondarribira ekartzeko proiektua lurzorua erostea aparkalekuetarako 1.500.000 eta aparkalekuak eta etxeak egiteko mendelu 3 milioi berritzeko bigarren eskuko etxe bat erostea 190.000 laguntzak alokabidekoak 50.000 euro 250.000 euro etxe bizitzak alokatzeko Muliateko eremua eta etxe bizitzak ere ekitzeko 100.000 euro, 100.000 damarrirako ere bai, inbertsioak egiteko tiket bain tokiko dendetarako 10.000 euro, merkataritzakoaz 60.000 euro, jaurlaritzak egiten dituen kanpainekin lotzeko, Santiago kaletik Soro eta doan tartean igogailua jartzeko, laguntzak ere etxe bizitza pribatuetara, Solbezetik aterako den beste igogailu bat, bidazoa hiribidea konpontzeko, 18.000 ere beste plan bat egiteko, Santa Engrazian iragaiztek ez egoteko, karabanen parkina egokitzeko, San Marcos parkea, zerbitzu soziala Muliaten jartzea 1 milioi euro, egitea Kandido Sasi eta Muliaten ere zentro zibikoa, teknikari bat kontratatzoa soluzioak bideratzeko bai Europako eta bai besteak, gero ere
beste tanke bat olako ekaitzak izaten direne eta bideratzeko, PGU-rako 100.000 euro, APOA, eskola material 100.000 euro, OnTrack eta hainbat lan egitea Hondarribiko kiroldegian, liburutegi zerbitzu bat, mugimen murriztuko lagunentzat eta aktak ustutzeko eta digitalizatzeko ere, hor beste aurrekontu bat, gero arrantzale baten eskultura egitea, atzeroen arabera 20.000 euro, eskola indartzeko programa bat, 50.000 euro euskararako, baino egokitua Hondartzan 30.000 euro, larrialdi sozialeko laguntza 250.000 euro, erretiratuen etxeko taberna saltzeko 4.000, 100.000 familientzat laguntzeko eta laguntza energetikoak ere, komunikazio zerbitzu bat ere 18.000 herritarrekin batera komunikazioa errazteko, izapide digitalak, areto honetako audioa egokitzeko ere, programa aurre kontu partida bat, eta esan bezala jakina nahiko genuken gobernu taldeak zeukan dokumentua eukizan bagenu, edo behintzat aurre dokumentua, baina hori horrela hobeto finduko genuken. Lehenak izan garen arren hau dena argitara ematen eta beste taldei bidaltzen. Hala ere pozik gaude. Eskerrik asko, Noemi. Eskerrik. Beraien proposamenak erregistratzen EH Bilduko udal talde politikoa izan da, eta beraiei eman nahi diet hitza, ez dakit Garoa. Bai, kaixo, arratsaldeon bertaratu guztiei, baina badakigu ere gaur bereziki kamararen aldean, bestaldean jendeare badaukagula, beraz, arratsaldeon guztioi, eta lehenik eta behin hasi nahiko genuke ere eskerrak ematen EH Bildutik udalbatza gaur egiteagatik, eta ez datorren ostegunean, datorren ostegunean mugimendu feminista deituta greba eguna delako. Guri dagokigunez, guk ere luzatu zitzaigun aukera ez da, gure proiektuak ideiak eta aurkezteko, eta jakin gabe zeintzen markoa, gureak proposatu genitun, eta EH Bildutik 11 arlotan 82 proposamen egin ditugu. Guztiak batera 7 milioitik gora, baina zenbakia zaukaten zenbait proposamenetan ez genekien zenbat jarri ere, eta adibide batzuk emango ditugu ere jarraian. Ambizioz jokatu dugu, argi daukagulako EH Bildu legealdi honetan norabide aldaketa bat egon behar duela, eta beraz egin ditugun proposamenak dira norabide aldaketa hori gauzatu ahal izateko gure herrian, eta gure iritziz Hondarbilak 5 ezaugarriko herri bat izan behar duelako, 21. mendeko udal kudeaketarekin, berdea, berdintasuna helburu, bizia eta bertan bizitzekoa, eta noski euskalduna. Ordan hori lortzeko, esan bezala, 11 saietan, 82 proposamen egin ditugu. Esan nahi duguna da, arlo guztietan, ez? Ikuspegi zabal horrekin eta argi edukita, gure herriak beharra ditula txoko guztitan. Orduan, hortikan abiatuta, iruditzen zaizue, egingo duguna 11 arlo horietako proposamen batzuk zehaztu. Ez gera dana jongo, baina iruditzen zaizkiguna, adierazgarrinak edo garrantzitsuak denon eskura egoteko informazio hau. Lehenengo saiari dagokionez, da udalaren kudeaketari buruzkoa, eta ikusten duguna da, udalaren ardura diren arloetan, udal langilegoz jardun beharra, udalaren jokaera edo jardun hori ere gardena eta efizientea izatea herritarreko harremanetan, berdintasun teknikaria duena, etxe bizitzaren lehiatila duena, eta baita ere gure herriaren memoria kontutan hartzen duena, eta aurren hiriaren sarearen parte izatea. Ez naiz zehaztuko bakoitzarentzako zenbat diru, zenbateko aurrekontua, baizik eta ideia orokorra iruditzen zaigu garrantzitsuagoa gaur zabaltzea. Etxe bizitza lorrean,
etxe bizitza eskubidea posible egiteko, EH Bildutik ja dagoeneko behin eta gehiagotan adierazi dugu, dagoeneko eraikita dauden etxe bizitza hoiengan eragiteko premia badaukagula espekulazioak albo batera usteko. Horregaitikan saio honetan adibidez 3 proposamen zehatz egin ditugu. Orain zabaltzen ditugunak, ez? Etxe bizitza huts eta ez irisgarrien diagnostikoa egitea jakiteko zenbat diren eta horien gainean jokatzeko. Bigarrena izango zen, hiri lurzoruaren kudeaketa publikoa sustatzea, eta adibidez, beste bat, pipus eraikina ere udalarena egitea. Adibidez, badakigu hau milioi batzuk badirela, baina ez dugu gure inporte horretan sartu, eta bestean beste milioi badirela hori ere, erabilgarri jartzea. Baina gehiago iruditzen zaigu garrantzitsua, pipusen, baita ere udalen erabilera geratzea. Ekonomia alorrean ere, ekarpenak egin ditugu, ulertzen dugulako 3. sektoreaz gain bestelako sektoretan, bereziki lehenengoak eta bigarrenak ere presentzia izan behar dula gure herrian, eta gure herriare lan egiteko aukera egon behar dela, eta aipatzeko 3 proposamen, kontserba fabrika sortzearen azterlana egitearena, itsasogintza berdearen ere azterlana, eta baita ere turismoa gure herrian daukan inpaktua bai positiboa edo kaltegarria, eta gero turismo jasangarria helburu duen plan bat egitearena. 4. saila mugikortasunarena daukagu, eta hemen garraio publikoari eta txirrindari eman diogu lehentasuna, eta gure proposamenak bide horretan jundire, eta bat izango zen herriko mugikortasunaren berrantolaketa egitea, Damarriko mugikortasun gune oinarri hartuta, herribusa martxan jartzea, bidegorria osatzea, aparkalekuen azterlana, txirrinden aparkaleku estaldiak, edo udaleko langile mugikortasun plana burutzea. Gero ingurumenean, Hondarribia berde izatea nahi dugu, orduan aurkeztu ditugun proposamena, argiteri sistema jasangarria eta adimendua izatea, eguzki panela jarri alizatea udalera ikinetan, energia kontsumorako kooperatibak sustatzea, baratzak sustatzea, txakurren kudeaketa integral bat, Jaizubian ere txorien gune bat jartzeko azterlana egitea, Urda ibaien dagoen antzeko bat, eta baita ere, klima larrialdia dela eta auzoetan, paduretan edo baratzetan honen eragina aztertzea. 6. saila berdintasuna, behingoagatikan ere udalak berdintasun teknikaria izango duenez, bertan aurrera eramateko ekintzak proposatu ditugu, berdintasun plana errebisatzea, emakumen alduntzerako txokoa sortzea, ikastaro ezberdinak, beka bat adibidez emakumeak argitara, edota bullyinga eta jarrera homofoboak zein sexistak saihesteko planak bultzatzea aisialdi eta kirol elkartetan. Zaintza izango litzateke 7. saila, hemen ere proposamenak egin ditugu, Hondarribia zaintzen duen herria izateko, bai zainduak eta bai zaintzaileak, denak zaindu behar ditugulako, eta hemen proposamenak egin ditugu 3. adina aktiboa izateko, kasino zarra birgaitu eta langile hornitzeko, kasino zarraren kanpoko aldean ere bitartekoa jartzeko, bakarrik bizi direnen diagnostikoa egiteko, adineko zaintzaileen txokoa sortzeko, haur ludoteka, haur zaintzaileen datu basea osatu, edota zaintza guztion ardura dela adierazteko kanpaina. Osasuna, kirola eta ekipamendutan, proposamen zabalak ere egin ditugu, adibidez, osasun mentalaren psikobonoak eskaintzea herritar guztiei, hondartzaren erabilera urte guztian sustatzea, kiroldegiko instalazioen berrikuntza, adibidez hemen ere ez dugu jarri milioiak, badakigu asko direla, baina ez dakigu zenbat den errealitatea, 2 jolas parke estaltzea, edota kirolportuko jolas parkean, hemen bat egiten dugu ere peserekin ez, pump track bat martxan jartzea, o jolas parke inklusibo bat, edo tirolina bat, edota Guadalupen kantina bat jartzea, denak eskertuko genukela, ez daukagulako zerbitzu hori. Kulturan Hondarribia herri bizia izatea nahi dugu urte guztian, horretako 2 norabidetan egin ditugu proposamenak. Alde batetik, udal eraikinen kudeaketari lotuta, hauen ordenantza egitea eta bertako langileak udal langileak izatea eta ez azpikontratak, musika eta dantza eskola publikoa izatea edo eta liburutegiaren ordutegiare jarraia izatea. Eta bestalde, kulturrekintzai dagokionez, egin ditugu proposamena, Euskal Musika ardatz duen festival bat sortzea,
21. mendeko lore jokoak, Umen Antzerki Festivala, Euskal Dantzaren sustapena edo Olimpiada txiki nerabentzako. Eta 10. izango litzateke ondarean egin ditugun proposamenak, argi daukagulako gure ondarea babestu nahi dugula, bai dugunaz, eta daukaguna baloratuz, edota galdu dugun horri ere berreskuratzeko aleginak egiteko. Horretarako egin ditugun proposamena, Santelmo gazteluaren induzketa irekiak, harresiak babestea, arrantzarekin zerikusia duen ondarea babestuta biltzea, eskabetxearen historia edo itsasontzien barku genealogikoa, baserrien egoeraren diagnostikoa eta erabilpen plana egitea, benta zarraren inguruan lanketa egitea eta planteatzea benta zarraren erreplika egiterik ote dagoen, ze hor daukagu ez, galdutako altxor hori, ditugun monumentu megalitikoen ere katalogoa egitea. Eta azkeneko saian non ekarpenak eta egin ditugu, euskara da, azkenekoa, baina gure hizkuntza izanik ezinbesteko garrantzia dauka EH Bildurentzat eta gure aurrekontuetan ere, gure herrian euskara gehiago hitz egin, entzun eta ikusi dadin. Eta proposamena ueman sartzea, euskararen sustapenerako planak, merkataritza eta ostalaritza euskalduntzeko plana, euskal komunikabidei laguntzea, euskara sailean teknikari bat kontratatzea eta ikastolaren sorrerari buruzko erreportaia egitea. Hemen zerrendatuta proposamen horietako batzuk. Eskerrik asko. Ondo, eskerrik asko Garoa, eta azkenik beraien proposamenak aurkezteko tartea EAJ taldeari. Gonzalo, mesedez. Bai, mi esker, Igor. Mi esker denekeri. Guretzat ondarri inoiz izan duen aurrekonturik handiena izango du datorren urtetan. Eta hala ere, benetan uste dugu osatu gabe dagoela aurrekontu hau. Gure ustez Agotza Aditzeko gobernu taldeak aurkeztutako proposamenei herritarren eskaera zehazki erantzutea falta zaio. Partida ekonomiko batzuk falta mota ditugu herritarrak gehien kezkatzen ditugun gaien irtenbidea emateko. Eta egin ditugun zuzenketak eta proposamenak eskariei irtenbidea ematea bideratuta daude. Aurkeztutako aurrekontuari aparkalekuaren arazoei irtenbidea ematea falta zaio. Gizarte zerbitzuari arreta emateko irtenbide irisgarria eta hurbila ematea falta zaiore. Ez du kontutan hartu hiriko kultur agenda finkatutako ekitaldian tolatzea. Arrantzale auzoaren berritzea sartzea ahaztu zaio. Eta Pasaia kalean, Mendelun, Arkoian eta Igerbidean egin beharreko hobekuntzak ere ez ditugu ikusi. Eren falta bota ditugu merkataritza sektorean ekintzak eta arrantzalek sektorean sustatzeko proiektu bat indartzeko. Hona hemen EAJ 2024ko aurrekontuari egin nahi dizkion ekarpenak. Etxe arloan, abian jartzea udala sustatzen publikoa zuzenean kudeatzeko, 100.000 euro. Mugikortasunean, Javier Ugarteko lurpeko aparkalekuaren proiektua. Behar delako herrian aparkalekuren bat eta 150.000 euro. Hiriko autobusa zerbitzu, denak hitz egiten dugu horretaz, eta ez dugu kantitate osoa jarriko, baina bideragarritasun ekonomikoaren plana, 50.000 euro. Ekonomian, kofradia proiektuen diseinua ondare bian, 18.000 euro. Kale behiziak, merkataritza, dentsitate txikiko kaletan, saltokia jartzeko diru laguntzak. Eta bono dendak 2024ko kanpainaentzako 100.000 euro. Hurbileko gizarte zerbitzuak. Mulietean bulego berri bat egitea leku aldatzea, 0.000 euro. Pizka geixo da, ja berritu dute proiektua eta 1.200.000. Kasino Sarreko taberna. Aipatu ditugu denok, 30.000 euro hasiz eta hurrengo urterako ikusiko guzen bat gehiago. Bakardaderen aurkako plana, 20.000 euro. Hau garrantzitsua da, ne ustez, denak mahai gainen jarri duguta.
bidez bide programa indartzea, ondo dabilen programa hori azken urteetako jarrita, eta bikoitzea izango zen egokiena. Eta elkarte eta gobernuz kanpoko elkarteei errazteko aholkularitza, 18.000 euro. Hondarribia bizirik eta euskalduna. Arlo honetan, eskifaia, Hondarribiko musika sakraren zikloaren 40. urte aurrena, 20.000 euro. Aurten 40. edizio egiten denez, uste dugu indartzen nahi dena o indarra daukan festivala da, eta horrei laguntzeko eta gora aipatzeko 20.000 euro. Ludoteka edo haurtxokoa. Azterketa egin eta martxan jarri, 30.000 euro. Elkarteak eraikin publikok erabiltzeko azterlan bat, 18.000 euro, eta muliaten erabila publikoa espazio bat sortzea proiektua. Hau, beste taldeak ere sartu dituzte. Gero, berdintasun arloan, berdintasun saila sortzea eta teknikaria jatzea, 60.000 euro. Hondarribia atzeginen arloan, arrantzale auzoa berritzea, 3.500.000 euroko kopuruarekin. Eta Karles kale 2 proiektua, Arkol, Pasaia kalea, Mendelu, Igerbidea, hobetzeko proiektua, 150.000 euro. Eta gero Ondarean, Santelmo gaztelua, publikoa ireki horre ingo diren lan guztiak, 150.000 euro. Goikorrota martxan jartzeko proiektu bat, edo martxan jarri, 20.000 euro, eta hau izango ziren guk aurkeztutako ekarpenak. Gure ustez, 5 milioi euro inguruko proiektua horien ekarpenak aurrekontu bat osatuko dugu. Eta gure ustez, herriaren eskarei irtenbidea zehatzak emateko proposamenak falta zaizkio zuen aurrekontuari. Mila esker. Eskerrik asko zuri. Prozeduran hurrengo puntuan, talde ezberdinek egindako proposamenen inguruko balorazio azkar bat egiteko proposamena egingo dugu, eta talde txikienetik handienerako jarraipena izango du, beraz, Garoa zurea da hitza. Bai, eskerrik asko, arratsaldeon berriz ere. Balorazioa egin aurretik bestena, bai nahiko genuke aipatzea gure proposamenetan etzagoen puntu bat, baina gero gure egin behar izan duguna eta izan dela bizikidetzarena, ez? Bizikidetza tokiko gobernutik zalantza zauden jarraitu bakeolarekin lanean edo ez, eta EH Bildutik eskatu genuen behintzat urtebeteko epea emateko, izan ere 2024ko maiatzean egiten ditu 50 urte Guardia Zibilak Roque Mendez eta Jose Luis Mondragon erail zituela. Ordan Asturiagako gertaera daukagu, Asturiagako gertaera landu da azkeneko urtetan bizikidetza taldean. Gainera momentu honetan Roqueren kasuan biktima bezala izendatu du Eusko Jaurlaritzak, egin beharko da lanketa bat, erreparazio ekitaldi bat, eta iruditzen zaigu garrantzitsua dela hortarako batzorde bat egotea, memoriaren lanketa ez izateko partidista, ez? Ordan, hori nahiko genuke ere nahipatu, eta beste proposanei dagokionez balorazio egiterakoan, zati hau nahiko genuke baliatu irakurketa positibo bat egiteko. Argi dagolako errealitate bat, eta askotan bat egin dugu puntuetan, etxe bizitza dela, aparkalekua, kirolgunen beharra, herriko autobusa, kasino zarra, gauza batzuk hain daude gaizki, argi dugula zer den nondik tira egin behar dugun. Kontua da gero, zen norabidean eta hor agertzen dira ezberdintasunak, baina hortan dago ere aberastasuna eta elkarren artean hitz egitearena eta ikustea gauza askotan bat egiten dugula. Orduan hori izango zen egin nahiko genukeen balorazioa. Eskerrik asko Garoa, Noemi, zure txanda. Sí. Bueno, jo nik egingo dut onartu dituzuen aurrekontu partiden edo sailak, onartu dizkigute 6 proposamen 110.000 euro baino gehiago.
bonodenda kanpainari dagokionez gu proposatu dugu eta 8.000 gehiago hasieran 33.000 ziren, uste dugu ekinaldi horrek badaukala oso harrera ona tokiko dendetan, gure herriko dendetan, 60 dendek parte hartzen dute, atxikita eta oso pozik gaude gehitu delako, gobernu taldeak onartu delako gure proposamena. Mugikortasunari dagokionez proposamen batzuk dira eta bat onartu digute, hainbat ekitalditan proposatu duguna, eta zein da Santiago kalea eta Donostia kalearen arteko igogailua. Uste dugu horrek konpondu dezakela kota ezberdintasuna edo koska, eta igogailu bat Klaudia Arraindegiaren ondoan dauden eskailerak ordezkatzeko egoera txarrean daudelako zetasunez betea, eta uste dugu gainera irisgarritasuna, segurtasun aldetik eta hirigintzatzeginen aldetik 18.500 euro jarri ditugu proiektu bat egiteko. Argitasun Lauaizeta edo Mendelu 4 Vientosen argiztapena hobetzeko bide hori askotan erabiltzen direlako, gauean erabiltzen direlako, Zubieta zentroko, eta erabili behar dituztelako, edo buruko argiak, edo esku argiak, penagarria da. Arazo hori lehenago konpondo ez izana, eta espero dugu proiektu horri esker, harin baino harinago konpontzea. Onartu egin digute ere, Salmarko parkean proiektu bat, horren bitartez pentsatzen dugu lortuko dugula parke berezi bat, eta espero dugu behar duen balioa ematea, bai herritarrek erabiltzeko eta bai animaliek. Hori baitzen Andre batek parke hori hiriari eman ziona, hori zen berak zeukan helburu, animalientzako ere ona izatea. Eskatu ditugu beste aurrekontu sail batzuk ere, artxiboko dokumentua digitalizatzeko, eta 4 partidetatik bat onartu digute 18.150.000 euro, eta eskatu dugu ere audio sistema, megafonia sistema, osoko bilkurak, batzordeak eta hemen egiten baitira berritzea, arazoak izaten ditugu soinuarekin eta batez ere itzulpen zerbitzuarekin, eta 12.000 euroko partida bat aurrekontu sail bat onartu dute. Eta gero gainerako taldeek aurkeztutakoak oposiziokoekin begi honez ikusten dugu ekarpen guztiak, batez ere administrazioaren zerbitzuak herritarrei ematen dizkienak hoieko betzea, eta batez ere etxe bizitzarekin, mugikortasunarekin, gizarte zerbitzuekin zerikusia duten guztiekin. Noemi, EAJaren txanda, Gonzalo, sedes? Mi esker. Ne ustez talde guztiak ekarpenak, mai gainean jarri ditugun ekarpenak argi daude, denak ados gaude, onuragarria direla hiriarentzat, eta batez ere gai askotan ne ustez lau taldeak alde gaudela. Orduan gustatuko litzaieke hain argi daudela eta hirientzako hain onak dienak aurrekontuko hauek egiteko orduan eta proiektu guztiak horiek mai gainean egonda, denon artean aurrekontu hori egiteko orduan, lehenotikan hitz egitea, hori bakarrikan hitz egitea eta landu. Baina, ikusirik EH Bilduri onartu diren ekarpenak, PSRei gauz bera, guri hartutako ekarpenak ere goraipatu beharko nituzke edo mai gainen jarri. Goikorrota martxan jartzeko proiektua 18.000 euro 250, ne ustez eskertzeko da, guain ikusi dugu gainera azken aldi honetan dekretu bat egon dela beste 20.000 euro onartu diela fosoan lanak egiteko, lehenotikan zeudena pendiente eta horrei jarraipena emateko eskertzen da. Gero, aipatu lehen Eskifaia urten 40. urte aurren izango du, bere musika sakra ziklo horretan, eta 20.000 eurokin indartuko da zikloa, eta egongo dira aukerak kontzertu honak gai horretan, arlo horretan entzuteko. Eta gero batez ere, asko posten gaituena, da kofrarien proiektua martxan jartzeko, proiektua edo nola gauzatu.
gai hori. Nire ustez, herrian daukagun lehen sektore hori, bai arrantza da garrantzitsuena, eta hori indartzeko eta beraien produktua erakuste jendeari nola, eta kanpotik etortzen den, noski baietz, eta bertakoentzat nola kudeatzen den, nola lantzen duten, eta zer den proiektu horreri indar ematea, guretzat oso pozgarria da. Gustatuko litzaiduke beste partia asko hartzea, baina horretan gelditu gera. Eta lehen aipatu dugu, guretzat ez du aurrekontu hauek ez du betetzen gure nahi hori. Baina hor gaude eta jarraituko du lanean beti hiriaren alde. Eta gustatuko litzaidake denon artean arlo hori jorratzea. Mila esker. Eskerrik asko. Hotxan itzen izenean ere, balorazio bat egiterako garaian, aipatu nahi nuke talde guztiek egindako lana, ez? Hasieran esan dudan bezala, aurten prozedura berritzaile bat jarri dugu mahai gainean, non helburua zen hasieratik udal aurrekontu honen parte izatea denok. Egia da horrelako aldaketak ematen direnean, izaten ditugula zenbait kasutan, gure lanketa hildoengan edo aldaketa batzuk, eta ez direla beti hasieratik begi honez ikusten, baina sinistuta gaude talde guztiak aurrekontuaren parte izateko prozedura egokia dela aurten planteatu duguna eta gustatuko litzaiguke horretan sakontzea. Izan ere, aurrekontu honetan jasotzen diren partidetako asko, eta zuek aipatu duzuten bezala, talde ezberdinak partekatzen ditugu eta horietako zenbait aurrekontuaren barnean sartuta zeuden hasieratik. Denonak direlako eta hori da balioan jarri nahi izan duguna. Prozedurari dagokionean, eskuzabalak izaten saiatu gara, algenuen eskuzabaltasun handienekin jokatu dugu talde guztiekiko. Izan ere, lehen aipatu dudan bezala, hasierako oreka bat egin behar izan genuen aurrekontua lantzen hasi ginenean, eta ondoren talde guztiek egiten zen dituzten ekarpenak naiz eta saiatua ginen hasiera batetik txertatzen aurrekontuan, gero beste hainbat proiektu txertatzen saiatzeko lanketa horretan, beste taldeekin elkartu garenean eskuzabaltasunez jokatu nahi izan dugu talde guztien proposamenak norbanakoak direnak edo nolabait txertatu ahal izateko ere. Eta horretan, aipatu behar dut, 310.000 euro jaso direla iaia talde bakoitzak egite zituen ekarpen ezberdinak edo ezberdintzen gaituzten ekarpen horietatik. Horretarako gero, bigarren oreka bat egin behar izan da aurrekontuan. Eta nik aipatu dut ere, hasieratik guri gustatuko litzaigukela aspaldikoak diren hainbat proiekturi aurre egiteko aukera aztertzea, ezta? Eta aspalditik datozen proiektu guztiak ezin ditugu urtebeteko aurrekontuan jaso, izan ere aurrekontua orekatua izan behar du, eta ezin ditugu gastu gehiago aurrikusi diru sarrerak baino. Horren aritik, aipatuko dut, badaudela beste taldek egiten dituzten hainbat proiekturekiko edo proposamenekiko partekatzen ditugun eremuak, ez dut esango guztiak. Noski, proiektu guztiak, talde guztiak ez ditugu berdin partekatzen, batzuk bai eta beste batzuk ez, eta hori uste normala dela eta sanoa ere badela ez proiektu guztiak partekatzea, baina bai badaude, eta nik zuekin elkartu izan naizenetan, aipatu dizuet, gure lan hildoan, 4 urteko lan hildoan, proiektuetako asko jasota daudela. Autobusarena konprometitu gara lanketa administratiboak aurrera egiten duen heinean, kostatzen duen dirua kostatuta ere, gu ere konprometituta gaudela lanketa hori aurrera eramaten. Gizarte zerbitzuetako bulegoak mugitzearen, kokalekuz aldatzearen proiektuan, konprometituta gaude ere, behar denean eta tramite administratibo guztiak burututa daudenean eta ekitaldian zehar diru partida jaso behar denean jasotzeko, baina orain ez dago
egin beharreko prozedura administratibo guztia eginda. Arrantzale auzoaren obra proiektuarekin gauza bera, oraindikan tramite administratiboak burutzeko daude, eta beste hainbat auzoetako berrikuntzekin gauza bera gertatzen zaigu. Bizi berritzeko daukagu Mendelu auzoa ere, eta uste dut denok partekatzen dugula, baina aurtengo erronka izan da eraikin bat erostea hor gertuko bulego bat jartzeko. Eta erronka horretan 2023ko aurrekontuakin ari gara eta 24ean gauzatuko dugu ja bulego hori jarrita baitaukagu horretarako aurrekontu partida. Zer esan nahi dut honekin? Konpromisoa daukagula herri honen beharretara egokitzeko. Baina ezin dugu ukatu tramiteak egin behar diren heinean atera behar ditugula erronka horiek. Eta 4 urteko ibilbidean ezarriko ditugu erronka horiek noiz gauzatzeko aukera ikusten dugun. Izan ere, lehen aipatu dudan bezala, bestela, behin eta berriro proiektu berdinak mahai gainean jartzeak jendearengan haserrea eta etxipena eragiten du. Eta ez da funtzionamenturik egokiena. Beraz, laburbiltzeko esan egin duzuten lanketa eskertzen dudala. Ahal izan dugun guztia, eta bereziki 4 taldeok edo gutxienez 3 taldeek konpartitzen zituzten proiektuak jasotzen saiatu gerela hasierako zirriborrotik, gero talde bakoitzaren proiektu proposamenak baita ere bigarren fase batean txertatzen saiatu garela, eta esfortzu handia egin dugula ahalik eta norberak sentitzeko bere aurrekontu proiektu hau. Legez esaten da alkatearen proposamena dela eta alkatea eta gobernu talde honen borondatea izan da guztiona den aurrekontu proposamen bat mahai gainean jartzea. Eta, lanketa handia egin dugu helburu horretan, eta uste dut jaso diren ekarpenak ere oso baliokoak direla, estimatzen dituzutela zuek ere, eta nik ere, edo gobernu talde honek ere, estimatzen ditu aurrekontuan txertatu ahal izan diren proposamen guzti hauek. Beraz, espero dut, eta lehen esan dudan bezala, ejekuzioan dago gakoa, eta guztiak betetzeko edo burutzeko gaitasuna izatea espero dut, eta guztion lanketarekin edo laguntzarekin ziur burutuko dugula. Mi esker. Pasako gara beraz, urrengo gai honen inguruan proposatzen genuen pausura, eta horretan lehen hemen aipatu dira bai EH Bilduk, bai Alderdi Sozialistak eta bai EAJak proposatu dituzten proiektuak zeintzuk diren, eta alde horretatik aipatu nahi dut EH Bilduren 8 proposamen jaso direla aurrekontuan, guztira 120.000 eurotik gorako ekarpena eragiten dutenak. Alderdi Sozialistatik jaso dira beste 7 ekarpen 112.600 euroko ekarpena egiten dutenak, eta EAJ taldetik jaso dira beste 5 ekarpen 76.000 eurotik gorako ekarpena eragin dutenak aurrekontu proposamenean. Eta norbaitek zerbait esateko hori kontrako horik ez badu behintzat, hauek berrestea proposatzen dut. Hauek berrestuta, beste emendakinen tartean, EAJak eskatu zuen bozkatzeko beste emendakin guztiak blokean. Beraz, EAJaren eta lehen aipatu ditudan 5 hauez gain proposatu dituen beste proposamenak bozkatzeko aldeko bozkak, kontrako bozkak eta abstentzioak. Ondo, eskerrik asko. Beraz, gainerako proposamenak ez dira aurrekontuan sartuko. Eta bukatzeko orain
aurrekontu proposamen orokorra bozkatu aurretik, zabaldu nahi nuke azkeneko balorazio ronda bat egin nahi badu talde bakoitzari, txikienetik handienerako proposamena egingo dugu, eta beraz garoa zurea litzateke hitza. Bai, eskerrik asko. Bueno, asteko eskerrak eman nahi dizkiogu Abotxanitzi, guk udal aurrekontuari egindako proposamen guztiak aztertu, baloratu eta esan bezala lekua egiteko erakutsitako prestutasunarengatik eta elkar ulertzeko. Eta baita ere langilei zenbaki festa honetan ere laguntza hori eskaintzeagatik. Era berean argi dago denok nahiko genukela gehiago, hori hala da. Baina EH Bildutik ere ulertu dugu zein den tokiko gobernuak aurrekontu hauen kudeaketari dagokionez duen lehentasuna, betetzea, exekuzioa, Paperean idatzita dagoena egia bihurtzea, guk ikustea. Eta ez orain artean bezala, diru asko, proiektu asko, baina gero gauzak ez egitea. Hortaz, norabidea argi izanik eta argi izanik ere gure herriaren errealitatea zein den, hau da, Hondarribia atzean geratu dela inguruan dituen beste herriekin konparatuz, izan etxebizitzaren gaian, zaintzan, berdintasunean, ekonomian, euskal kulturan, gauden puntutik abiatu behar dugula. Hori da gure realitatea, eta horregaitik aldaketaren hasiera adierazten duten aurrekontuak dira guretzako. Eta hori adierazten dutena, dira alde batetik Hondarribia lantzen likidatuko delako, eta kiroldegiaren kudeaketa udaletik egingo delako, eta hortaz ez delako ordainketak egiteko langilerik ez duen erakunde bat erabiliko. Azkenean berdintasun teknikaria izango dugulako, eta herri honek behar dituen politika berdinzaleak eta feministak aurrera eraman ahal izango direlako, ueman sartuko garelako, etxebizitzaren beharrari bi norabidetan erantzuteko ekintzak martxan jarriko direlako, bizesarekin hitzarmena eta baita ere etxebizitza huts eta ez irisgarrien diagnostikoa, memoria historikoak tokia izango duelako, mugikortasun jasangarriaren alde egingo delako. Hortaz, gehiago nahiko genuke, anbizio gehiagoz, gure proposamenetan jaso dugun bezala. Eta naiz eta prentxan irakurri dugun, ahal izan dugun, aurrekontu hauek kontinuistak direla, EH Bildurentzat aldaketaren hasieraren aurrekontuak dira. Ez dugu postaleko hiri bat nahi, bizitzeko eta bizia den hiria baizik eta aurrekontu hauek norabide horretan doaz. Ondorioz, 2024ko proposatzen diren aurrekontuak, urteetan Hondarribiak izan dituen aurrekontu feministenak, euskaldunenak eta sozialenak dira, eta bere memoriak ere bere pixua du. Guzti horrengatik, tokiko gobernuak aurkezten dituen aurrekontuak babestuko ditugu. Eskerrik asko, Alderdi Sozialistaren txanda. Gracias. Eskerrik asko. Gure usteetan, guk partida batzuk aurkeztu ditugu, aurrekontu hauetarako, eta beharrezkoak izan diren partidak izan dira, baina argi dugu, era berean, gaur egun, eta ongi azaldu den moduan, proiektu hauek eta dagokion tramite prozedurak kontuan hartuta, ez dira gauzagarriak, ez dago tramiterik eta ezin da aurrera egin. Hor dago, gure autobus urbano, diriko autobusaren proiektua esate baterako. Kasu honetan ere, eta egia da, guretzat gehiegitan gertatu dela, oraingoan ere ez dugu udalaren nahiko tramiterik izan, zerbitzu hau udalaren zerbitzua izateko frustragarria da guretzat, autobusik gabe geratzea, eta, espero dugu, oraindik ere, proiektu hau gauzatzeko eta beste batzuk ere gauzatzeko lanean jarraituko dugula, eta etorkizunean, kreditu aldaketak egiteko aukera izango dugula, gixanetako proiektuak aurrera eraman ahal izateko. Behar handia dugu hiriko mugikortasuna hobetzea, eta bertarako hiri garraioa hobetzeko. Badakigu 2024tik aurrera hiri arteko garraioa indartuko dela, baina honek ez du beti hiriko garraioa bermatzen, eta bertako lerro batzuk hobetu egin behar direla. Eta gainera koordinatu egin beharko dugu hiriko zerbitzua hiri arteko garraio zerbitzuarekin, zerbitzu publikoa hobea eman nahi baldin badugu. Gainera, ibilgailua gure zirkulaziotik atera nahi baldin baditugu, horretan ere neurriak hartu behar dira.
Horrez gain, aparkalekuari irtenbidea emateko, gustatuko litzaiguke hasieran Eusko Jaurlaritzak emandako aukera galdu ez izana izan ere, lurrazpiko parking bat egiteko aukera eskaini zitzaigun presa batean. Bertan etxebizitzak egingo dira eta hurrengo urtearen hasieran hasi nahi dituzte obra horiek. Badakigu, zailtasun teknikoak izan direla, eta honek gure diru sarreren aurrekontu handia suposatuko lukeela, baina hala eta guztiz ere oraindik pentsatzen dugu hemen apostu sendorik ez dela egin. Ez da posible izan apostu hori egitea eta oraindik ere pentsatzen dugu beste leku batean aparkaleku bat egitea planteatu beharko dela Javier Ugarten izan edo beste leku batean. Helburutzat hartu behar da. Parking bat behar dugu eta gutxienez legintzaldi honetan konpondu nahi genuke arazoa on bestela. Ezingo ditugu peatonalizatu edo oinezkoentzako eskaini gure hainbat leku eta inguru autoak izan ere arazo bihurtu dira eta azpiegiturak behar ditugu arazo honi aurre egiteko. Etxebizitzari dagokionez eta birgaitzari dagokionez hor ikusi genuen aukera bat 4 urteko plan bat martxan jartzeko Mendelun eta bertako auzoa bizi berritzeko horretarako Mugondoko etxebizitzerako finantzazio erabil genezaken eta hor ikusi dugu aukera. Egia da, tokiko gobernuak beste era batera aztertu duela arazo hau eta Estainliko erekina erosi duela, bertan bulegoak eskainiko dizkiola auzo honi eta 80.000 euroko partida bat duela horretarako. Horrez gain, Eusko Jaurlaritzak ere eskaini du finantzazioa kontzeptu horretarako bere aurrekontuetan. 120.000ko partida bat zeukan bere zirriborroan eta pentsatzen dugu, pausak ematen ari direla, zuhurtasunez, baina guztiek ematen ditugun pausoak dira. Eta azkenik elkarrekin dihardugu honetan. Etxebizitza arloan, bestetik hor gabezia batzuk ikusi ditugu, alokairua sustatzeko laguntzen gabezia dugu, alokabide indartzeko gabeziak dauzkagu. Guk eskatu dugu Hondarribian zona tentsionatu. Alokairu zona tentsionatu izendatzea. Denok dakigulako zein diren bertako alokairu prezioak oso altuak dira eta beraz laguntza hauek beharko genituzken bertako prezioa jaitsi ahal izateko. Baina ez dago horretarako aukerarik, ez dago partidarik Muliateko eta Damarriko planak aurrera eman izateko ere, baina espero dugu etorkizunean horiek gauzatzeko aukera izango dugula. Merkataritzari dagokionez, bestetik egia da onartu dela bertako merkataritza bonodenda horiek zabaltzeko. Baina tiket bairako eskatutako diru laguntza 2023rako ez da baliatuko eta hor aukera bat galdu dugu. Izan ere hor bazegoen diru laguntza bat aurreko legegintzaldian onartu zena eta beste partida batera bideratu zuena eta oraingoan diru laguntza horrekin gabe geratuko gara eta tamalgarria da izan ere autonomo txikiek eta merkatariek 30.000 euro inguruko inbertsioak egin behar izan zituzten eta interesgarria izango zen gure udaletik ere laguntza bat eskaintzea eta ezin izan. Irisgarritasunari dagokionez onartu da partida bat igogailu bat jartzeko Donostia kalean eta horrez gain beste igogailu bat jarri nahi genuen Solbesen eta Aldezarren artean eta udaletik esan digutenez hori bertako plan orokorraren araberako izango litzateke eta guk beste partida batzuk ere ikusi genituen, aurre ikusten genituen ibilgailuak jartzeko beste eraikin batzuetan onartu ez direnak. Eta hirigintza arloan ere badira beste hainbat gai interesgarritzat jotzen ditugunak Muliaten esate baterako bertako gizarte zerbitzuak hobetu nahi ziren eta BM gainean egin nahi ziren. Horrez gain beste proiektu bat jarri nahi zen auzunea berritzeko eta Muliateko instalazioak hobetzeko. Hor badago beste lokal bat udalaren izenean dagoena eta Saseta inguruan dagoena. Horrez gain Zumardian, Alamedan kontuan hartuta zein diren azken hilabete hauetako itsasgorak eta honek ze ondorio izan dituen bertako baratzeetan eta etxebizitzetan, hor bide horri bat jartze aurre ikusten genuen gainerako administrazioekin batera horretarako 18.000 euroko partida bat aurre ikusten genuen egoera aztertu ahal izateko ikusi dugu horretan, gure udal talde honek dauzkan helburuak kontuan hartuta eta 2030 agendarako lotura eginik ikusten dute hor erantzun behartzaiela itsasgorak ekarriko duen edo itsasa igotzeak ekarriko duen arazoa konpontual izateko. Hor larrialdi bat dugu eta espero dugu hor neurriak hartzen joango garela
eta legegintzaldiko beste momentu batzuetan erantzun ahal izango zaiola. Eta hezkuntza arloan euskarari eman beharreko laguntza hori errepikatzen eta eskatuz jarraituko dugu, eta bertako familiei eskola materiala erosteko laguntzak eman beharraz ere emateko ere eskaerak egingo ditugu. Tamalez, ez da aukerarik izan 2024ko eskolarako itzulerako partidarik habilitatzea, baina behar bada etorkizunean aukera izango dugu. Gizarte zerbitzuei dagokionez hor agertzen dira partida batzuk, aurrekontuetan ere antzekoak ikusi ditugu, gure ustez Alderdi Sozialistak hainbat urtetan egindako eskarari erantzuten diote. Egia da, era berean, guk partida gehiago ikusten genuela, bai alokairuri begira eta bai etxebizitzari begira, baina aipatu moduan, ikusten dugu emandako pausuak hobetzen aldera daudela eta hau ere hobetu ahalko dela, gero, kreditu aldaketen bidez. Bigarren transmisioko etxebizitza dagokionez eta larrialdei etxebizitza aukera zabaltzeari dagokionez, Eusko Jaurlaritzatik esan zaigu bertan udalaren izenean dagoen etxebizitza bat gezki edo erabiltzen ez den etxebizitza bat berrerabiliko dela. Eta horrez gain erosketa berriak ere egin beharko dira, operatiboagoak izateko. Eta guztia diot, izan ere hasieran, hor diagnostiko egin denean ikusi dugu Hondarribian gertatzen den horretan, irtenbide ezberdina proposatu izan dira, kasu berdinetarako. Egia da, halaber, herritarrei arreta emateko zerbitzu horretan bulegoa hobetu nahi dela, bertan aipatu da makinak edarriko direla zerbitzu hori eskaintzeko, eta badira beste proiektu batzuk ere, esate baterako doluaren kanpaina edota zaharretxeko kafetegia berriro lizitatzearen aukera. Hori guztia ondo ikusten dugu, eta badira, beste proposamen batzuk ere, norabide bera dutenak eta begionez ikusten ditugunak. Era berean ongi ikusten dugu gure aurrekontuak garapen jasangarrirako helburu horiekin lotzea, 2030ko agenda horrekin lotzea, eta hau ezinbestekoa da, izan ere pandemia garaian, eta Josuk Alderdi Sozialistatik dagoeneko dokumentu bat garatu zuen helburu horietan oinarritutako aurrekontu batzuk izateko. Polikirolegiari dagokionez guk obra batzuk planteatzen genituen, eta 1.000.000 euroko partida bat gehitu genuen horretarako, kirolegiaren mantenua garatu ahal izateko. Eta hor, inbertsioak egiteko eta erreformak egin ahal izateko. Eta behar bada etorriko dira 2025 baino lehen, baina udaletik esan zaigu eta gobernu taldeak esan digu zain daudela momentuz, eta lehenik eta lehentasuna behintzat, titulartasuna eskuratzea izango litzatekela. Ez dakit guk esku hartzerik egin daiteke lehenago, baina gutxienez hor ideia hor dago. Horrez gain, nahiko genukeen, 24ko aurrekontu hauetan beste partida batzuk egitea, etxebizitza berritza, autobusta, zerbitzu sozialak indartzea, mugondo auzuna ere hobetzea, eta tokiko gobernuak baiezko eman digu gure eskaeretan, baina momentuz ezin izan ditu denak kontuan hartu, eta esan digu ez duela, gero ejekutatuko ez diren partidak txertatzen. Izan ere, horretarako tramiterik administratibo berkatu ez dago. Eta beraz, egia da, guk insistitzen jarraituko dugu, baina era berean ulertzen dugu eta lankidetza eskainiko dugu norabide honetan dauden iniziatiba horietan eta herritarrei eskainiko zaien zerbitzuak hobetzen. Egia da, aurrekontu hauek ez dira Alderdi Sozialistarenak, ez dira guk planteatuko genituzkeenak, ez dituzte guk jasotako eskaera guztiak erantzuten, herritarrek egindako eskaerak erantzuten, eta hori kontuan izanik abstentzioa botatuko dugu, nahi dugulako Hondarribiak aurrera jarraitza eta arazoa konpontzera. Hori bai, adi egongo gara exekuzio ebaluazio eta informe horietara, hor ikusiko dugu zein den aurrekontuaren exekuzio maila, zein diren gure partiden exekuzioak, eta baita guk proposatutako guk eginiko proposamenen exekuzio maila zein den ere ikusi ahal izango dugu. Izan ere, ez du balio guk proposak egitea, gero hori bere horretan geratzeko edo bazter geratzeko. Beraz, saiatuko gara guztion artean aukera baliatzen, eta aurten 1,5 handitu den partida honen exekuzio maila nora doan ikusten. Eta espero dugu, proposatu diren proposamen hauek, urrengo kreditu aldaketetan edo urrengo aurrekontuetan kontuan hartuko dituzuela. Eskerrik asko. Hemen EAJaren txanda, Gonzalo. Mi esker, Igor, mi esker bai Garoa eta Noemi. Barkatuko dira zute, baina bai gaztelera eta euskara zingo den, balorazioa.
balorazio politikoa eta gure aldetikan, gure ustez, behar duen balorazio aurrekontu hauekeri. Como hemos dicho en la intervención anterior, Aurreko hitzartzean entzun dugun moduan, azken aste hauetan entzun dugu Hondarribiako udalak hurrengo urteetan inoizko aurrekonturik altuenak izango dituela. 29 milioi eurokoak. Iaz baino 4 milioi gehiago. Entzun dugu, halaber, alkateak nola esan digun, harri azpietan ere dirua bila ibili direla, eta baieztapen hau mingarria egin zaigu. Egitan, benetan diozue, harri azpitan bilatu duzuela dirua, zein da mezu horren asmoa. Gobernu berriak bere ikaragarrizko saiakera egin duela zerbitzu hobeak eskaintzeko, kasu honetan, hainbatetan aipatzen duten gardentasun hori praktikan jartzeko, herritarrei esan behar zaie ez dela inolako harririk altxa behar izan 4 milioi gehiagoko aurrekontuak izan izateko. Igoera horren arrazoiak honakoak dira. Batetik, Gipuzkoako ekonomiaren ibilbide ona, aurrekusten duena, diru bilketan handiagoa izango duena, eta udalerrietan hau hobeto banatuko dela. Hondarribiako kasuan, 15 milioi euro gehiago dira, iaz baino bat gehiago. Horrez gain, bankuetako interesak kobratzeko aukera ere hor dago, bertan altxortegia agertzen da. Eta aurten lehenengoz 1,5 milioi eskainiko dizkio altxortegi honek aurrekontuari. Eta hau, diru-sarreretan aurkezten da, eta bertako kudeaketa ere udalak berak egingo duela, aipatzen du. Eta 1 milioi batetik gorako diru-sarrerak izango du, hau diru-sarreretan kontuan hartu da, baina baita gastuetan ere, 1,5 milioiko gastua izango baitu. Dagoeneko hor iritsi gara 4 milioietara. Erraza da, herritarrei ulergarria den aurrekontu bat trasladatuko zaiela esatea, baina gauzak ondo, jakinarazteko ondo eta zintzo bete behar dira. Errealitatea adieraziz. Asko pozten gara, aurrekontua 1,15 igo dela ikusita. Eta naiz eta inoiz ez den hau onartzen, igoera hau eta igoera hau egiten dutzen, iazko gobernuak egindako kudeaketari esker egin dezakegu orain igoera hau. Eta EAJ alderdiak aldundiaren aurrean egindako gestioari esker, kudeaketari eskerre lortu dute. Era berean, mingarri eruditzen zaigu alkateak esatea igoera hau bertako tasak igo gabe lortu duela. Eta berriro ere, errealitateari hobeto begiratzea falta da kasu honetan. Izan ere, Hondarribian ezarritako zergak ez dira igo 2013-tik. Azken 2 legegintzaldietan, EAJ indarrean egon den, edo agintan egon den azken 2 legegintzaldi hauetan ez da zergarik ez tasarik igo. Eta hori argi utzi nahi dugu. Ez dezazuen pentsa, abotsan hitz dela tasak igo gabe aurrekontua handitzen duen lehen alderdia. Era berean, deigarria iruditzen zaigu, hau orain arte egin den aurrekonturik partekatuena eta ekarpen gehiena jaso duela entzutea. Horretarako nahikoa da datu errealek aztertzean. Izan ere, zenbakiak begiratzen baditugu, hor ikusten dugu, oposizioko taldeek egindako 310.000ko igoera hori dela igoerarik altuena. Baina, kontuan hartzen baldin badugu, historiako aurrekonturik altuenak hauek direla, nola ez da horrela izango. Baina konturan hartzen badugu honek 310.000 euro hauek 29 milioi eurotan zenbateko portzentaia hartzen duten iazko 100% lortuko dugu. Eta 3ko erregela txiki bat eginez, argi ikusten da 369.000 euro o 24 milioitan banatzen baldin baditugu igoera paretsua dela. Hau da, 310.000 euroko igoeraren parekoa izango litzatekela. Bakoitzak egingo du bere balorazioa, bakoitzak ikusiko du hori asko den edo gutxi den. Baina 100% da portzentaia, iazkoaren berbera. Eta errealitateara gehiago egokitzen baldin baditugu, aurrekontu hauek, eta horretarako iazko plenoko aktaren zati bat irakurri nahi nizueke. Ditugu. Bai damarrin, arau zuzuideoetan jarrita dagoen bezala, etxe bizitza publikoak egiteko 4 milioi euroko partida. Etxe bizitza lokatzeko diru laguntza ere planteatzen ditugu, 75.000 euro. Beste alde, etxe bizitzak birgaitzeko eta partida bat proposatuko dugu,
800.000 euro. Goikorrota eraikina birgaitzeko proiektu bat egitea ezinbestekoa deritzigu. Mugikortasun politikai dagokinean, oineentzako bidasoa ibilbideko espaloia birgaitza proposatzen dugu. Aparkalekuak berreskuratzeko proiektu bat ere egin behar dugu. Disuasorioko aparkalekua. Proiektu bat ere aspaldian aipatzen ari gara, eta zer esanik ez, autokabenentzako aparkalekua eta zerbitzu gunea. Horrek ere partida ekonomiko beharrezkoa du. Nahi eta nahi ez. Ekipamentuei dagokienez, arrantzale osoa birgaitzeko burutzea ekonomikoki baloratu eta partida bat sartu behar da ezinbestean. Egin nahi bada, noski. Guk proposatzen dugun partida hori sartzea. Arkoia auzoko saneamendu sistemak orokorreko txertatzeko aurrekontua eta beharrezko da eta hori proposatzen dugu. Eta azkenik, bukatzeko parte hartzaile dagokinean aurrekontuaren 100%. Seguro que el alcalde ha reconocido estas palabras. Ziur naiz, alkateak hitz hauek ezagutuko dituela. Iaz, horko eserleku horretatik berak esan zituelako hitz hauek. Erraz esaten dira hitz hauek eserleku horretatik. Eta egia da, proposamen hauek eta beste hainbat ez direla topatzen era berean. Tokiko gobernuak aurkezten dituen aurrekontuetan. Behar bada, harri azpitan topatu beharko ditugu, hoiek ere. Abotsan hitzek dituen proposamen hauetan, dagoeneko PNV EAJak proposatutako hainbat auzune hobetu nahi ditugu. Eta Arkoia, Igerbidea eta bar bazter geratu dira. Naiz eta EAJak partidak proposatu dituen auzune hauek hobetzeko. Abotsan hitzek ukatu egin du kalez-kaleko bigarren fasean aurrera egitea. Eta baita, aurreko gobernu taldeak proposatzen dituen beste hainbat partidetan ere. Abotxanitzeko oso argi zeukan, zein alderdirekin adostu nahi zuen aurrekontua, eta lehentasuna argi agertu du, eta hori argi ikusi dugu, Abotxanitz EH Bildutik datorrela ikusita. Ez duela EAJarekin aldeko boska jaso nahi. Bilduk bizi negotzi, 10 milioi uste dut, bertan sartu dut pipus eta kiroleiko obraz, sartu gabe zegolako purua, esan baino lehen, barkatu aroa, proposatzen egin du eta 120.000 euroko onartu dizkiete aurrekontu kontinuista batean. Eta Bilduk alde boskatzen du. Blanco y en botella. PSek bizi negotzi, 7 milioiko uste dut proposamen egin du. 107.000 euroko onartzen dizkiete. Bildu baino gehiago lortu duena esan daiteke. Eta abstentzioa. EAJari 6 negotzi, 5 milioiko proposamena egin du eta 76.000 euro. Euroko onartu dizkiete. Argi dago zein tokitan jarri nahi izan duen gaituen gobernuak. Gure proposamenak ezagututat ere. Ez esan diete arrantzale auzori bizilagunei, ez Pasaiko kalekoi, ez Igerbidekoei eta Bar kaleko bizilagunei. A pesar de los grandes titulares de presupuestos Naiz eta aurrekontu eraldatzaileak egin. Ikusten dugu, aurrekontu honek aurreko lerro kontinuista mantentzen duela, aurreko proposamenak mantentzen dituela. Ez dira, beraz, hain aurrekontu txarrak izan aurreko urteetakoak. Eta beraz, erantzukizunez jokatu behar dugulako herritarren artean, eta aurrekontua behar dugulako bertako proiektu garrantzitsuenak aurrera egiteko, kasu honetan guk abstentzioan joko dugula. Uste dugulako koherentzian dela garrantzitsuena. Eta inoiz baino garrantzitsuagoa da gainera koherentzia politikan, eta beraz guk lerro hauekin markatuko dugu gure oposizioa. Eskerrik asko. Asko, Gonzalo, beste toki batetik hasi astea pentsatzen nuen ahotsan hitzetik egiten dugun balorazioa, baina batzutan entzuten ditugun hitzekin hain harrituta geratzen gara, ez dakit ez jakintasuna den, edo beste zerbait den. Baina entzundakoak entzun eta gero, harrituta gelditzen naiz. Aurrekontu hauek kontinuistak direla esatean, uste dut edonork 115ko hazkunde bat planteatzen den edonork badakiela aurrekontuak ez direla kontinuistak. Bai badaude kontzeptu batzuk gizarte larrialdietako partidak mantentzen ditugu noski. Arlo sozialari dagozkion kopuru batzuk mantentzen ditugu noski.
Baina aurrekontu honek baditu berritzaileak diren, eta hemen entzun ditugun hitzen aldetik hainbat aipatu dira, ez? Azken finean, alde batetik gardentasun ikuspegi batetik, udaltalde honek egin duen apostua nabarmena da. Uste dut, herritar guztiek badutela tresna bat, eta lehen aipatu dut Hondarribiko aurrekontuak klikatu ezkero ikusgarria den eta partidaz partida jasotzen diren elementu guztiak jasotzeko aukera badutela. Eta hau berrikuntza nabarmen bat da. Ziur nago herritarrek orain artean sekula ez dutela aukera eduki jakiteko zer egin behartzen beraien diru ekarpenekin. Eta diru ekarpenak aipatzen ditudanean, hemen aipatzen da Gipuzkoako ekonomiaren egoera onari esker jasotzen dela €1.000.000 gehiago. Baina egoera ekonomikoa ez da Gipuzkoakoa, Euskal Herrikoa edo gure ingurunekoa da. Eta nondik ateratzen dire ekarpen horiek? Hondarribitarrek ordaintzen dituzten zergetatik, herritarren ekarpenetatik jasotzen diren baliabideak dira. Eta herritarren ekarpenak handiagotu egin dira udal zerga eta tasak igo gabe. Uste du sekula ez dudala esan nik beste garaietan igo edo ez diren igo, baina badirudi lehenengo aldia dela esan dudananik eta hori ez da egia. Bestalde batetik aipatu nahiko nuke irakurketa kritiko bat egin dela EAJ taldeari jaso zaizkion ekarpenei dagokionean. Bada, esan beharra daukat, eta hau lehen egin dudan hain irakurketa baikorretik ez nuen horretan sakontzerik nahi, baina esan beharra daukat, eta lehen adierazi dut prozeduraldetik berrikuntzak egin ditugula. Eta udaltalde guztiak egokitu dira berrikuntza horietara, eta urrian erdirako esango nuke, hemen daukat datua, EAJak ez barkatu, Alderdi Sozialistak urriak 13an aurkeztu zituen bere proposamenak erregistro bitartez, EH Bilduk 14ean, eta EAJak ez ditu erregistro bitartez erregistratu bere proposamenak. Eta hala ere, udaltalde honetatik eta ni alkate bezala lehen aipatu dut eskuzabal izan nahi izan dudala. Eta batzordea, hau da, udalbatza honetara diktaminatu beharreko batzordearen 2 egun lehenagotik emailez pasa zituen bere proposamenak. Eta hala ere bildu ginen. Eta bildu ginen eta jaso genituen ekarpenak. Eta egin genituen egin beharreko azalpen guztiak. Hau da, prozedura berri horretan parte hartu ez duen bakarra Eusko Alderdi Jeltzalea izan da. Eta gainera, erregistratu gabe eta onartu ditugu beraien proposamenak. Erregistro bitartez sartzea gure prozeduran ezinbesteko gai bat da. Horri begiratuta, aipatu behar dut, zeren bi taldeetatik aipatu da, etxe bizitzak alokatzeko laguntzak falta direla. Etxe bizitzak alokatzeko laguntzetarako 50.000 euro daude gazteentzako partida batean. Eta espero dugu hori burutu ahal izatea. Baina aipatu dira, eta EAJaren aldetik aipatu dira hainbat gaia, nire aurreko urteko hitzak aipatu direnean, lanketan gabiltza buru belarri proiektu horietako guztietan esango nuke. Bai, APOaren barruan txertatuz eta APOa garatzeko aurrekontu partida eder bat sartu dugu. Bai, tramitazio administratiboak burutuz, Arrantzale auzoa aipatzen da hemen. Baina Arrantzale auzoaren aurrekontua ez da sartu aurrekontu orokorrean orain, ez daudelako egin beharreko izapideak eginak. Santiago kalekoak daude izapidetzen urte hasieran abiatu ahal izateko lanketa horrekin. Urtean zehar, eta aipatuko dut, Arrantzaleko auzoko obrak egiteko dagoen aurrikuspena 15 hilabetekoa denez, izapidetuko ditugu egin beharreko tramite administratiboak urtean zehar, eta ez dugu, lehen aipatu dut, ez ditugu behin eta berriro proiektuak salduko hemen gauzatuko ez ditugunak. Gu proiektuak martxan jartzeko aurkeztuko ditugu, eta ez
behin eta berriro proiektu berdinekin. Ez banago oker, udaltalde batek, edo hemen gobernuan aurretik zegoen udaltaldeak, Arrantzale auzoko bizilagunei aipatu zien irailean jaien ondoren lanak martxan egongo zirela. Hori esan zitzaien auzotarrei, eta esango nuke proiekturik gabe, kontratazio izapiderik egin gabe, ezinezkoa dela jaien ostean lanak abiatzea. Eta beste gauza bat aipatuko dut ere. Egiten ziren proiektuak, hain ziren faraonikoak, adibide bat jarriko dut, eta lehen EH Bildutik aipatu da, eskatua zutela 2 haur parke estaltzeko beraien proiektuan, eta azaldu zitzaien, eske genuen proiektu batetik eta genuen diru partida batetik, ez da haur parke bat estaliko, 3 haur parke estaltzeko aukera eman digu. Arrantzale auzoko obra proiektua iritsi berri denakin azken egunotan, eta esaten dudan bezala, izapideak ez daude eginak, izan ere proiektua berari oniritzi teknikorik etzaio eman oraindik, 3 milioi euro terdi inguruko obra faraoniko batetaz ari gara. 3 milioi euro terdi. Beharrezkoa da, edo egin behar dugu egingarriak diren proiektuak, errestasunak eta aukerak emango dituztenak, bai ekonomikoki orekak bilatzeko eta baita herritarrei beraien beharrak asetzeko ere. Aipatu genizuen gure lan ibilbidean, 4 urteko lan ibilbidean, zeintzuk diren aurreikuspenak auzoak garatzerako garaian. Eta teknikoki esan zaigu, kalez kale egintzen bezalako prozedura bat egitea ez da egokia. Kudeaketa aldetik ez da bat ere egokia izan, eta balorazio bezala ez da bat ere egokia izan. Landuko ditugu proiektuak noski. Eta gu gaur hemen aurkeztu duguna konpromisoak dira. Konpromisoak dira, eta mundu guztiak gardentasun ikuspegi batetik jarraitu dezaketenak, konpromisoak dira arlo sozialari indarremateko, parekidetasunari edo parekidetasunean sakontzeko, haur nerabe eta adineko pertsonen beharrei erantzuteko. Uste dut egin dugun lanketa ona dela. Uste dut jarraitu dugun prozedura egokia izan dela. Ez dudana ulertzen da azken irakurketa honetan egiten den ikuspegi negatiborik. Ulertzen dut mina edo samina, ulertzen dut, baina uste dut ez datorrela bat egin den lanketarekin. Izan ere, nik neuk aitortzen dut, gehiago jorratu nahiko nukeela. Baina egin dugun esfortzua, arlo ekonomikoari begiratuta eta ahalik eta proiektu gehieni erantzuna emateko, uste dut ezin ukatu daitekela. Berritzailea izan dela, hainbat arlotan ez aitortzea, ez dut uste zintzotasunez jokatzea denik. Izan ere, bai gardentasun ikuspegi batetik, bai ingurumenaren ikuspegi batetik, hemen aipatu da, garapen jasangarriko helburuekin nola lotu diren 80 piko proiektu, eraldatzailea ez denik aurten aurkeztu den aurrekontua, kopuruz ere horrelako igoera nabarmen bat izan da, nekez ulertu daiteke diskurtso hori, minean eta saminean oinarrituta ez badago behintzat. Beraz, nik Hondarribiko herriari bai helarazi nahi diot egin dugun lanketa kolaboratiboa izan dela, guztion arteko lanketa bat izan dela, hasieratik lanketa honen parte egin nahi izan ditugula herriko sentsibilitate ezberdinak, gardentasunaren ikuspegiari sakon heldu diogula eta herritar guztiak edukiko dituztela tresnak jakiteko, ezagutzeko, bai zer aurreikusten dugun eta bai nola garatzen dugun, ahalik eta aurrekontu sozialena garatu duguna, lehen esan dut ere parekidetasunean salto nabarmena emateko asmoa duena, euskarari ere
begirunez heldu diogu eta espero deu urratsak ikusteko aukera izatea etorkizunean, eta eskertzen dut egindako lana eta eskertzen dut, uste dut lan horren ondorio baita gaur hemen aipatu diren udal aurrekontu honen bozkak. Izan ere, niretzat garrantzitsua da eta uste dut azkeneko urteekin alderatuta kontrako bozkarik ez izatea garrantzitsua dela. Uste dut sakontzen lagunduko digula eta guztiok bat egingo dugula datozen urteetan eta ohitutzen garen heinean lanketa modu oneri heltzeko. Hau da, denona den erraminta bat da aurrekontua. Aurreikuspen erraminta bat da. Eta bereziki, hasieran aipatu dudana, aurrekontu batek ez du ezertarako balio gauzatzen espaldin bada. Eta horretan ere, bide lagun izatea espero dut, gobernu taldetik ekingo diogu buru belarri, baino gainerako ere eskatuko dizuet, bakoitzak egiten dituzuen edo jaso diren proposamen hauetan ere lanketan parte hartzeko, guztiona baita gauz erraminta hau egikaritzeko ardura. Eta horretan herritarrei ere esan, jaso ditugula, jaso genitzakeen eta orain gauzatzea aurre ikusten ditugun proiektu eta proposamen guztiak, jarraipena egin nahi badute sar daitezela udal webgunean, baino honekin ez gerela ase geratzen. Erronkak baditugula, bai aurtengo urtean, espero dut erronka horietako zenbaiti aurre egiteko aukera izatea, baita erronkak baditugula datozen ekitaldietarako ere, izan ere, 4 urteetarako etorri baitkera, eta asmo osoa baitugu egin beharreko eta bete beharreko proiektuak betetzen joateko. Gure hurrengo urratsa izango da, legealdi plana aurkeztea, behin aurrekontua onartuta dagoelarik, eta hor adieraziko dugu zein den 4 urteko lan dinamika eta zeintzuk aurre ikusten ditugun 4 urte hauetan garatuko ditugun proiektu guztiak. Honekin amaitzen dut, mila esker. Beraz, ongi badiritzozue, aurrekontu 2024ko aurrekontu orokorra onartzeko proposamenaren bozketari ekingo diogu, aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak, beraz gehiengoz onartua. Eskerrik asko, datorren urterako erraminta garrantzitsua daukagu aurretik eta ekingo diogu denon artean. Ongi baderitzozue, pasako gara proposamenen atalera eta 4. puntuan EAJ-PNV udaltaldeak aurkezturiko proposamena ekialde hurbileko muturreko indarkeria egoerari buruzkoa, zuena da hitza, ez dakit nork aurkeztuko duen. Kaixo, arratsaldeon eta eskerrik asko. Azkeneko asteetan edo hilabetean ikusten ari gara edo iristen ari zaizkigu irudi eta istorio oso gogorrak eta negargarriak benetan, eta aurreko plenoan aurkeztu genuen mozioa, baina gaurkora ekartzea erabaki genuen egun hartan. Eta zuzenean irakurri egingo dute alderdiak aurkeztu duen mozioa. Ekialde hurbilean bizi den muturreko indarkeria egoeraren aurrean, Hamasek Israelen aurka egindako eraso terroristaren eta Netanyahuren gobernuaren ondorengo gerra egoeraren adierazpenaren ondoren, Hondarribiko udalak honako adierazpena onartzea proposatzera ekarri dugu gaurkoan. Hamasek urriaren 7an Israelen eta Israelgo herritarren aurka egindako terrorismo ekintzak zalantzarik gabe gaitzesten ditu. Terrorismo orok bezala legitimitaterik eta justifikaziorik ez dutenak. Eta babesa eta elkartasuna adierazten die eraso horretan eta ondorengo erasoetan hildako eta zauritutako biktima guztien familiei. Era berean, 100 pertsona bahiketa, emakumeak, adinekoak, haurrak eta familiak gaitzesten du eta berehala askatzeko eskatzen du. Israelek kanpoko erasoen aurka defendatzeko aukera badu,
baina Israelei eskatzen diogu bere bidezko defentsan zorrotz bete dezala nazioarteko zuzenbide humanitarioa Hamasen aurka sustatzen dituen ekintza guztietan. Zentzu horretan, eskatzen du Palestinako biztanleria zibila errespetatzeko. Gazako biztanleria zibil palestinarrentzako oinarrizko produktuen blokeoarekin amaitzeko eta laguntza humanitarioa behar duten herritarrei baldintza egokietan iristea ahalbidetzeko. Israelgo armadaren bereizi gabeko erasoetan hildako eta zauritutako biktimei eta herritar zibil palestinarren familiei babesa eta elkartasuna adierazten die, zalantzari gabe gaitzesten duena. Era berean, Israelek eta Palestinako herriak estatu propioa izateko dituzten asmo legitimoak ere onartzen ditu. Estatu horiek seguruak, bideragarriak, baketsuak eta kooperatiboak izan behar dute, eta norabide horretan doazen ekimen guztiak babesten dituzte. Konponbide baketsu, demokratiko eta elkarrizketatua NBR-en ebazpenetan eta Osloko 1993ko akordioetan oinarrituta, alderdiek 75 urteko indarkeria eta sufrimendua amaitzeko bidea izan daiteke. Indarkeria hori zoritxarrez, milaka pertsonak pairatu dute bi aldeetan. Europar Batasunari eta nazioarteko komunitateari indarkeriaren espiral horri geldiarazteko, haren edapena saiesteko eta lehenbailen bake iraunkor eta eraginkorra eta gatazka honi behin betiko konponbidea emateko behar diren ahalegin guztiak egin ditzatela eskatu behar zaie. Eta azken puntua, gure herrian gatazka honen inguruan egin diren pintadak salatu nahi ditugu ere, bizigaren sistema demokratikoak aukera ematen digu gure iritzia hainbat moduz berdinen bidez adierazteko. Eta beraz, ezin ditugu onartu fatxadak eta hormak zikintzen dituzten pintadak. Lehenbailen garbitzeko eskaera luzatzen dugu. Mila esker. Eskerrik asko, Maria. Iritzi ronda bat zabalduko dugu. Ez dakit, Aitzol, mesedez? Bai, arratsaldeon guztiei. Lehenik eta behin, hemendik, Abotxanitzek beti eduki da Palestinar herriaren, gatazka presente eta Palestinar herriari bere elkartasuna adierazi du hainbatetan. Eta, mozioari bueltatuta gaur ere tokatzen zaigu, historia irakasgai bat ere. Kasu honetan, ariketa pedagogiko bat bezala, ez? Eta horren oinarria hartuta EAJak aurkezturiko mozioaren lehenengo eta hirugarren puntuetan egingo dut alderaketa historiko bat EAJak egin duna, eta gero historiaren beste afera antzekoetan nola jokatuko luke EAJak, ez? Eta kasu honetan, adibidez, Bigarren Mundu Gerraren adibide hartuta, EAJarentzat mozioa honako izango litzateke. Frantziar erresistentziak edota partisanoek 1940 eta 1945 Alemaniar naziarren eta Alemaniarreko hiritarren aurka egindako terrorismo ekintzak zalantzarik gabe gaitzentzen ditu. Eta hirugarren puntuan, esango luke, Alemaniar naziak kanpoko erasoen aurka defendatzeko duen eskubidea babesten duela. Edo, gurera ekarriz, gogoratu behar dugu ere, Euskal Herriak gaurko azkeneko hamarkadetan Palestinak bizi izan duen gatazka eta giza eskubideen urraketak 1956ko gerran pairatu zituela, eta kasu hontara ekarri, lehenengo puntua geratuko litzake, Eusko Gudarosteak 1956 eta 1957an estatu frankista edo kolpisten aurka egindako terrorismo ekintzak zalantzarik gabe gaitzesten dituela, eta hirugarren puntuan, estatu kolpista edo frankista kanpoko erasoen aurka defendatzeko duen eskubidea babesten duela. Esan gutxu, Aitzolze erokeri ari ziren botatzen, ez? Historia beste behin eta hemendik hamarkada bat utera horrelako aferak ikertzen direnean, nik uste dut nahiko garbi ikusten dela zeintzu diren joerak, ez? Edo da gehiago esan genezake, ez dakit orain EAJ salatzen hasiko den, bere garaian Agirre lehendakariak erosi zituen hegazkinez, hegazkin horiek egindako bombardaketan hil ziren zibila kondenatzen, edota Eliodoro de la Torre, Ogasun sailburu jeltzaleak Txekoslovakiatik ekarri zituen fusilek hildako soldadu frankisten kondena egiten, ez? Nik uste dut, edo behintzat,
ez gera sale gaur egun jokatzen ari den ekidistantzia eta neutraltasun joera horretan, ez? Orain arte eta azken hamarkadetan, Palestina kasu, baina beste hainbat adibide daude munduan zehar, giza eskubideen urraketak eta milaka herritar zibil erailtzen ari direnak, eta kasualki azken asteetan edo duela hilabete terdi, hotsa altxa duten horien, ez dakit, nola esan, iritzi neutroak edo, behintzat azken astetako komunikabideak, behintzat ez, ez dakit, gainezka egin dugu, eta guk zentzu horretan mozio ondako jarrera eta aipatzen direnak ez ditugu gure egiten, eta honegatik kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Josu, mesedez. Bai, arratsaldeon. Nik, ez dakit, hubiera preferido que hubiéramos tenido una... Nahiago nuke euk izan bagenu saioa izatea aurrekontuei buruzkoa izatea bakarri, baina mozioekin ari garen ez. Gu hasieran mozio bat aurkeztu genuen, behar bada ez genokan aurkezteko asmorik, baina ez genuen oharkabean utzi nahi gai honi dagokionez. Nahi genuke denon artean bat adostea, hiru indar politikoak edo laurona ezin izan dugu lortu. Eskertu beharrekoa da gobernu taldeak egin duen lana saiatu da akordioak bideratzen, baina ezin izan da lortu puntua edo komak balio dutela ondoko mezua baino. Eta nik uste dut negatiboa izan dela, eta gauza bat duela urte batzuk esan nuenean kafkianoa zela egoera herritarrak bai Israelen eta bai Palestinan sufritzen ari direnean, batez ere umeak, gu egotea eztabaidakaber puntua edo koma non jarri deitoragarri iruditzen zait. Baina EAJak aurkeztu duen mozioan guk onartu genitzakeen eduki asko, baina esan digu esaterako 8. pintaden gai hau ez datorrela ere ondoko gaiarekin bat, hori da herriko gai bat, askotan hitz egin dugu horren gainean. Uste dut bai mozio honetan saiatu izan garela erakunde adierazpena aurrera atera etzena, baina prentzan duela 2 edo 3 egun atera zen, 8. Ez duzuek kendu nahi izan. Ez dugu kontran bozkatuko, igual gauza askotan bat etorriko gainateke, baina abstentziora joko dugu. Zuen proposamena dagokionez? Gurea? Zuena? Pero yo creo que quería manifestar mi... Nire jarrera azaldu nahi nuen egoera honen aurrean, guk orduan abstentziora joko dugu. EH Bilduren izenean, Koldo, mesedez? Bueno, guk ere pena sartzen dugu ez heltzea adostasun batera, alderdi politiko guztiak, uste dugulako Palestinar herria merezi duela, eta ez gugatik, eta gure adostasunagatik, baizik eta Palestinagatik. Eta gero, aipatzea ez da, terminologian ez dugula bat egiten, EAJak aurkezten duen mozioarekin, ez da irmotasun berdinarekin salatzen alde batekoa eta bestekoa, uste dugu gehiago salatzen dela alde batekoa bestekoa baino, eta gero urrengo mozioan ere aipatuko dugu, baina badago termino bat hor legitima defensa edo defentsa eskubidearen terminoa, oso termino arriskutsua da. Ze bai batak eta bai besteak defendatzeko eskubide izango dute. Beraz, bati ematea eta besteari ez, iruditzen zaigu termino arriskutsua dela. Eta orokorrean hori ez gatoz bat terminologiarekin, eta guk ere kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Koldo. Lehenik eta behin aipatu, gaur 3 mozio daudela gai berdinari buruz, eta Josuk aipatzen zuen bezala pena bat dela ez adostasuneko testu batera iritsi izana, pena horik handiena nirea alkate bezala, izan ere gaur goizean bertan egindako saiakeran nik uste dut bilatu ditugula adostasunera heltzeko oinarriak. Eta matizetan, kometan eta hitz bakaneko
gaietan erorri dena ez da udal talde hau izan ere proposamena mahai gainean zegoenean, nik uste dut goizean hitz egindako, Bosemera Maile Batzordean hitz egindako oinarriekin jarri den proposamenean jasotzen ziren adostasunerako termino egokiak. Uste dut, bai talde politiko guztiek aurkeztu dituztenak idatziak uko egin diotela zenbait terminori eta jasotzen zuela oinarri bat adostasunean heltzekoa. Ez da posible izan? Ez da nahi izan. Ez da nahi izan. Eta penarik handiena nire alkate bezala izan ere goizean hitz egin duguna izan da aldela goazen bilatzera adostasunetako puntuak hitz egin ditugu zeintzu ziren puntu horiek eta ondoren gaur arratsaldean eta udalbatzara sartu baino pixka bat lentxeago bertan bera erori da Matiz eta Komengatik, baino ez da ezin da esan aurka egin duen horri edo horrek ezin du esan hemen pena badela Matizengatik erortzea, izan ere nondik etorri da ez onartzearen testua ez onartzearen arrazoia. Borondatea balego, iritsiko ginake, bagenutulako oinarri nahikoak adostasun batetara iristeko. Baina ez ezkoa. Eskerrik asko. Bozketara pasako gara ongi iruditzen bazaizue. Laugarren puntuan, EAJ udal taldeak aurkezturiko proposamena Ekialde Hurbileko mutirreko indarkeria egoerari buruz. Aldeko bozkak, kontrako bozkak, eta abstentzioak ez da onartua izan. Udalbatzako bosgarren puntuan, Ahotsanitz udaltaldeak aurkeztutako eta EH Bildu udaltaldeak babestutako proposamena Israel Palestinan egiten ari den sarraskiari buruzkoa. Uste dut Aitzolek irakurriko duela. Bai, arratsaldeon berriz ere. Eta, bueno, gaurko berria izan behar zuen ura, hau da, atzo komunikabide ezberdinek iragarri zuten sueten hori, tamalez, atzo gauean Israel eta Amerikako Estatu Batuek arteko negoziaketek atzera bota dute bihar artekoa, eta, behintzat gaur izan liteken eguna, bihar izatea espero dugu. Eta beste behin, garrantzitsua, ikusten dugu puntu hontan ere historiari errepaso txiki bat egita, ez? Eta kasu hontan, Palestinar herriaren inguruko histori txiki bat. 1947 urte arte, Britainiar imperioaren, edo, Britainiaren kolonia bezala izan zen, eta 1948an justuki, orain 75 urte beteko diren giza eskubideen aldarrikapen unibertsalaren urtean beran, Nakba gertakaria eman zen, arabieraz Palestinar herriaren hondamendia ekarri zuena, hau da, Palestinar herriaren 700.000 baino gehiago biztanle erbesteratuak izan ziren, 550 herrixka suntsitu zituzten, 31 multzokako erailketa eman ziren, Haifako getoaren sorrera ekarri zuen, eta 8.000 Palestinar baino gehiago konzentrazio esparruetan eta bortxasko lanak egitera behartuak izan ziren. Aipatu diren gauz asko ezagunak zaizkigu, ez? Europan 30. eta 40. hamarkadan eman zirenak. Kasu hontan, zapaldu eta zapaltzaileen arteko borroka dago, ez? Txikiak eta handiak, David eta Goliat, eta kasu hontan Palestina eta Israel. Egia dena da, azken hamarkadetan, zuzeneko biktima bihurtu direla palestinarrak. Beren lurrak okupatu, biolentzia areagotu, ekonomia ito, gizartea erbesteratu, eta haien etxe bizitzak suntsitu dituzenak. Israelen okupazioarekin nazioarteko zuzenbidearen urraketak nabarmenak dira. Ginebrako konbentzioaren 49. artikuluan adibidez, okupatutako lurraldeetako biztanleak leku aldatzera behartuta baitaude Israelen okupazioaren bitartez, haien bizitzak salbatzeko. Gogoratu behar da ere, Nazio Batuen erakundeak hainbat diktamen eta ebazpen egin dituela azken hamarkadetan, Palestina herriaren autodeterminazio eskubidea aldarrikatzen dutenak. Hasi 1980 hamarkadatik eta azkeneko urte hauetan egin diren azkenekoak. Eta
horrek ere Israelen okupazioak eskubide hau urratzen du. Bestalde, nazioarteko zigor auzitegiak bere 7. artikuluan gizaterian aurkako krimenak honelaxe definitzen ditu. Populazio zibilaren aurka ematen diren eraso orokor, sistematiko eta pasatiak. Besteak beste, erailketak, sarraskiak, esklabutza, deportazioa, bortxazko leku aldatzeak, desagertzeak, tortura, apartheida eta bar kontsidatu daitezke gizaterien aurkako krimen gisa. Aurretik zerrendatu ditugun eraso eta delitu gehienak, edo guztiak iaia, Palestina herriak pairatu izan ditu azken hamarkadetan, eta nagusiki azken asteetan zehar. Aipamen berezia behar dute ospitale, ambulantzia, eskola eta errefuxiatu guneen aurka Israelek buruturiko bombardaketak eta hala onartu dituenak. Nik uste dut hemengo guztiok ikusi ditugula azken asteetan, ospitaletan ematen ari diren giza eskubideen urraketak, horren ondorioz ur horniketa, argi horniketa eta batez ere lehen gai primarioak diren horniketa faltak dakarren sarraskia. Eta horren ondorio gaurko egunez 14.000 hildako baino gehiago edo erail ditu Israelek, horietatik eta zifra oso esanguratsua 140-tik gora aurrak dira. Eta beste puntu bat ere, ez dakit behintzat bitxikeria bezala edo behintzat bai da deigarria, Israelek kazetarien aurka eramaten ari den jazarpena. Eta kasu honetan, hainbat komunikabidek salatu duten bezala, kazetarien aurkako jazarpena barkatu bere bizikoa da, eta horrek dakar zeo zer eskutatzeko nahia edo beharra dagoela kasu honetan, ez? Eta jazarpen edo persekuzio horrek nagusiki gizarte zibila duela helburu zifretan ikusten den bezala. Eta kasu honetan, gure buruari galdetu behar digu zer kulpa duen gizarte zibilak kasu honetan, edo da beste adibide bat, korredore humanitarioak ez irekitzearen adierazpena edo nahia hori, ez? Nik uste dut, kasu honetan, ondorio ez da genezakeen gauza, Israelek ulertzen duen bezala dela violentzia, okupazioa eta indar militarren erabilera dela. Hau da, Israelek ez du kutsu manorik, ez du deus eduki, eta nik uste dut behintzat ez duela deus edukiko horrela jarraitu ezkero. Eta moziora bueltatuz, gustatuko litzatek azkeneko udalak zer adierazi nahi duen, lehenik eta behin, Israeldarren gobernuak Palestinan herriaren aurka egindako violentzia bai eta gizaterien aurkako krimenak salatzen dituela. Bigarren, Israelek Palestinari okupatutako lurraldeak Palestinarrei bueltatzea. Hirugarren, gatazkari aterabide justu bat ematea eta Palestinar estatuak askatasunean bere etorkizuna eduki dezala. Eta azkenik, Palestinar herriari gure elkartasun irmoa adierazten diegula inolako neutraltasunik gabe. Eskerrik asko. Mila esker Aitzol, EAJaren izenean, zerbait esateko, Gonzalo, zure da hitza. Mila esker Igor. Lehen aipatu zu modua, pena. Ematen dit, batez ere 3 mozio sartu izana, eta hori dakagu denak mai gainean. Eta pena dakat batez ere olako mozio bat ekatzea. Da dena ulergarria, da sarraski bat egiten da ari dena Israel, baina bakarrikan eskatzen genuen hemen beste punto bat. Hamasen ekintzak ere salatzea. Eta talde terrorista denez, ere ekintzako ekin barri ez salatu. Salatu delako beste astakeri bat egin zuten urriak 7. Eta Israel egiten ari den guzti hori ez da onartu biharreztare. Eta horregatikan azten nintuko gara. Eskerrik asko. Josu? Bai. Me aldetikan eskerrik asko por la lección de historia que nos has dado. Eskerrik asko, emandako historia lezioagatik, baina partzela da, zer esan. Guk gure mozioa aurkeztu genuen, izan ere gure mozioan, honetan, aipatzen dira biktima zibilak. Biktima zibilak aipatzen dira, eta hemen, ni ez naiz 58 urtean zentratuko lurraldeen aldeko borroka,
tamalez, egoten da gatazka horietan. Ukrainian gertatzen da, Turkian gertatu da, Armenian ere bai, baina gatazka horiek hor daude, baina guk, pertsona zibilizatu eta herrialde demokratiko gisa, defendatu behar ditugunak pertsona zibilak dira. Zer gertatu zen, hartan? Hamasek, goizetik gauera, eraso bat jo zuen, 250 gazte hartu zituen jaialdi batetik, eta bertako zibilak hil zituzten. Pertsonak hil zituzten. Eta dokumentu honetan ez da halakorik ageri. Hau oso partziala da. Zibilez ari gara berriro ere. Ez gara ejertzito armadazari. Ni ez nator bat, ezin ez bat etorrien eta jaguren ultra eskuineko gobernuarekin. Ultra horien ondorioak horrelakoak direlako. Izan ere, ultra eskuinak irtenbiderik ez duenean, militarki jokatzen du, alaxe egin du bizi osoan, bai Europan beste herrialdeetan, eta hemen ikusten dugu, zibilen aurkako eraso bat egon dela. Eta gero, ultra eskuindarra den gobernu baten erantzuna, magnizidio erabatekoa izan dena. Ikaragarria, eta hori ere hartu behar da, baina lehen atel bat ere bazegoen, eta ez da agertzen. Hori dokumentuan, sesgatuta dago, ezin dut honen kontra bozkarik eman ere, izan ere, aipatzen duenarekin ados nago, baina handizko bozkarik ere ezin dut eman. Bestelan zer esango dut, Hamasek egin zuena ondo dagoela? Hori ulertutzat eman behar da, ez? Hori onartezina da, moralki, niretzat behintzat. Egia da, historia hor dagoela eta atzetik ibilbide bat egon dela, baina urriaren 7an hor zeuden gazteak eta Zarauzko gazte hori horrek ere zer erantzukizu zuen? Israelita izatea? Edo eta Israelar guztiak berdinak dira orain? Ez? Ezinezkoa da. Hori ulertza eta onartezina iruditzen zait. Kontrako bozkarik ere ez dute emango. Izan ere kasu honetan alderik zailena eta gogorrena Palestinar herriak jasan behar du, baina bereizketa bat egin behar dut eta kasu horretan, abstentzia egingo joko dut, eta nik nire mozioan aurkeztuko dut, nire postura, nire jarrera zen den, eta orduan hitz egingo dugu. Bilduren izenean, Koldo. Berriro esan pena dela, ez bat egin izana, eta posten naiz bat egiten duela, baina, baita egia da esan behar da, beraiek izan direla, nola baitere, adostasun hori apurtu dutenak, edo nola baitere dena jasoten zuen testu hori, batzera bota dutenak, ezta? Eta hori esan. Berriro diot, uste dugu ez dela irmotasun berdinarekin salatzen alde batekoa eta bestekoa, Palestinan gertatzen ari dana genozidio bada, eta, ez daukagu beste hitzik, elkartasun hitzak Palestinari, eta Palestinar herriak gaudela eta beti egongo garela. Eskerrik asko, Koldo, bozketara pasako gara, aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak, gehiengoz onartua. 6. puntura pasako gera, eta bertan PSOEk edo PSEek Israel eta Gazari buruzko aurkezturiko mozioa zuena da hitza. Testo bat. El pasado 7 de octubre 2023 urriaren 7an, Hamas talde terroristak eraso masiboa egin zuen helburu zibil eta militarren aurka Israelen. Ekintza latz horrek Israelen eta Gazan milaka heriotza eta zauritu eragiten ari den indarkeria espiral bat eragin du. Baita, kuantifikatzen zailak diren dimentsioak dituen krisi humanitario bat ere. Indarkeriaren gorakada hau, 70 urte baino gehiago iraunduen gatazka baten gertakari berri eta kezkagarri bata. Eta 10 milaka hildako eragin ditu gehienak zibilak eta palestinarrak. Egoera larri horren aurrean, funtsezkoa da, terrorismoaren aurkako borroka babestea. Ahaztu gabe, Israelek bere burua defendatzeko duen eskubide legitimoa ezin dela nazioarteko zuzenbide humanitarioa betetzetik salbuetsita egon. Eta bereziki, gerra garaian pertsona zibilei zor zaien babesari buruzko Genebako 4. hitzarmena errespetatuz. Gaza pairatzen duen indarkeriak 9.000 hildako baino gehiago eragin ditu urriaren 7tik nazioarteko erakundeen arabera. Horietatik 3.000 haurrak dira. Eta beran, desplazatuko pertsonak 100.000 dira. Eta argiaren, uraren, elikagaien edo sendagaien, hornidura etetaren ondari humanitarioak larriagotu egiten dira denborak aurrera eginala. Jabaliako errefuxiatu guneari
Gazako zerrendako handienari egindako erasoek hilako kopuru zehatzkabea eragin dute. Gehienak haurrak izan dira. Gertakari berri horrek indarkeria espiral bati amaiera emateko beharra berresten du. Horren ondoriak aurre ikustea zaila bai da. Ez dugu ahaztu behar, halaber, Europar Batasunarentzat bere biziko garrantzia duela, honek gure segurtasunerako. Zuzenean eragiten digu. Testuinguru horretan, gero eta gehiago dira sueten humanitarioa eskatzen duten nazioarteko erakundeak eta gobernu nazionalak. Indarkeriaren gorakadari amaiera emateko eta Gazara behar den laguntza humanitarioa iristea bermatzeko. Kosta ala kosta saiatu behar dira Gazako krisi humanitarioaren larriagotzea. Nazioarteko zuzenbide humanitarioen aplikazio zorrotza defendatu behar da eta elkarrizketa indartu. Eskualdean indarkeria gora egitea geldiarazteko. Eta hamarkada luzez enkistatuta egon den gatazkari irtenbidea aurkitzeko. Zibilago bestea da lehentasuna, gatazka areagotzea saiestea eta bake justu eta iraunkorra lortzea. Gertaera horien aurrean, Hondarribiko udaleko osoko bilkurak gogor gaitzesten ditu Hamas talde terroristak Israelsko estatuaren aurka egindako eraso terrorista larriak, 100 heriotza eta zauritu eragin dituztenak, pertsona zibil eta militarren artean. Horien artean Iban Ilarramendi Gipuzkoarra. Gure elkartasuna agertu nahi diegu biktima guztiei. Eta solidaritate hori adierazi nahi diogu Iban Ilarramendi eta bere bikoteari ere. Eta era berean atxikitako pertsona guztiak askatzea eskatzen dugu. Horrez gain, gogor gaitzesten dugu Jabaliako errefuxiatuen kanpamentuaren aurkako erasoan eta gertaera horrek eragin dituen haurren eta biztanleri zibilaren heriotza. Haren egiletza Israelgo estatuak aitortua izan dela gogorazi nahi dugu. Espreski gure kontra agertu nahi dugu eskola eta ospitaletan egiten diren erasoak eta Gazako zerrendan eta doluminak eta elkartasuna erazi nahi dizkiegu bertako biktimei. Izan ere, hauek ez dira inoiz helburu militarrak izan behar. Eta doluminak eman dizkigu beraz Gazan 74 milioi baino gehiago hil direlako eta haie familia luzatzen dizkiegu. Horrez gain, udalak eskatzen dira alderdiei osasun arreta, laguntza humanitario eta oinarrizko horniduren estaldura bermatzeko. Hala nola elektrizitatea, elikagaiak eta botikak. Joan den urriaren 27ko Nazio Batuen Batzarrak ebazpenaren bidez eskatutako sueten humanitario iraunkorra eta iraunkorra eskatzen dugu. Bai eta nazioarteko zuzenbide humanitario eta Genevako konbentzioak betetzea ere. Horrez gain, Espainiako gobernuari eta Europar Batasunari eskatzen die bere esku dauden mekanismo diplomatiko guztiak aktibatzeko, eskualdean gatazka areagotzea saiesteko eta bizitzarruko gehiago galtzea saiesteko. Eskualdeko bakearen, segurtasunaren eta egonkortasunaren aldeko konpromiso irmo batekin. Elkarrizketak gatazkaren benetako konponbidea berma dezaketen tresna bakartzat hartzen du eta Espainiako gobernuak Europar Batasunak lagundutan gatazkari irtenbide justu eta iraunkorra emango dioten bake konferentzia bat egiteko proposamenari babesa ematen dio. Horrez gain, adierazten dugu kezkatuta gaudela, gorrotu diskurtsoa arriskutsua bihurtzen delako bizikideratzeko, bakerako eta segurtasunerako. Horrez gain, bi estatuen konponbidearen ikuspegia urruntzen duen alde bakarreko neurri guztiak hartzen. Palestinarren eta Israeldarren bidezko asmo nazionalei erantzun bakarra ematea eta bakarrako eta segurtasunako funtsezko elementuak izatean nahi dugu. Eta nazioarteko zuzenbiderekin eta nazio emazkirekin bat bi estatuen konponbidea gauzatzeko lan egitera bultzatzen du nazioarteko komunitatea. Josu valoraziotarako tartea, ez dakit, Aitzol, mesedez? Bai, aurretik esan bezala nik uste dut kasu honetan ere balioan jarri behar dugula behintzat egindako esfortzua testu amankomun bat egiterako garaian. Eta, Josu, zuk esan duzu bezala, ez bagera iritsi akordio horretara, bi puntuta komataz ari gera hitz egiten, hau da, detaile oso txikietaz ari ginen hitz egiten, eta, nik uste dut, kasu honetan esfortzua eskertu behar dela, baina, oraindik ere badago zuk aipatu bezala sesgo partzial hori, eta, kasu honetan ere, gaur daño ere badago, eta nik uste dut aurrera gira ere jarraitzen ongo dula. Eta, pena da akordioa ez dugula lortu, eta horregatik gure bozka kontrako izango da. Eskerrik asko. EAJ taldetik zerbait gehiago? Bai, gu alde egin dugula. Eskerrik asko. Ja nahiko esan da, gai honekin. EH Bildutik. Guk EAJ-koan bezala ez gatoz bat terminologia batekin, beraz kontra bozkatuko dugu, eta berriro esaten dugu kontuz
legitimo derecho de defensa bezalako terminoekin, azkenean horrek auspotzen duelako eta nolabait ere justifikatzen duelako Israel egiten ari dena, beste barik. Eskerrik asko, beraz, bozketara pasako gera, aldeko bozkak, kontrakoak, dut denak bozkatu dugula ja, ez? Ez da onartua izan ez, Gorka? Eskerrik asko. Puntu hau aztertuta gero, udalbatzako 7. puntura pasako gara, eta bertan EAJ PNV alderdi sozialistarekin batera aurkezturiko transakzionatutako proposamena da Euskaltzaintza ereduari buruzkoa. Ez dakit nork hartuko duen hitza, Ainhoa mesedez? Kaixo, arratsaldeon. Bueno, Igorrek esan zuen bezala, azken egun hauetan EAJak zaintzaren inguruan bere eredua aurkeztu egin du eta Hondarribira ekarri nahi izan dugu. PSOEren babesarekin lanketa prozesu hau kontutan izan dadin. Eta zuzenean irakurri egingo dut, bai? Euskal zaintza eredu sendo, eraldatzaile, feminista eta komunitario baten aldeko mozioa. Historian lehen aldiz, joan den urriaren 29an, zaintzaren eta laguntzaren nazioarteko eguna ospatu zen, eta testu inguru honetan, ekimen asko antolatu dira Euskadin zaintza eredu berri bat aldarrikatzeko. Osasun sistemaren eta euskal gizarte zerbitzuen kalitatea eta sendotasuna funtsezkoak izan dira COVID-19 pandemiaren aurkako borrokan. Eta orain, itun sozial eta politiko publikoan oinarrituta eraldatzen jarraitzeko sektorearekin, eragile nagusiekin eta inplikatutako gizarte erakundeekin lankidetzan. Era berean, gizarte gisa, generoan oinarritutako rolak eta estereotipoak hautsiko dituen eredu aldaketaren alde egin behar dugu. Gaur egun Gipuzkoan, 4 pertsonatik batek 75 urte ditu edo gehiago. Gipuzkoako biztanleriaren zahartzea da gaur egungo erronka nagusietako bat. Eta hortik eratortzen da sartze aktibo eta osasungarria sustatzeko beharra, baita estrategiak garatzekoak ere. Adineko pertsonek pairatzen dituzten mendekotasun eta bazterkeria egoeran gorakadaren aurrean. Testuinguru horretan, Hondarribiarrok eragile konprometituak izan behar dugu printzipio komunitarioetan oinarritutako balio gizarte baterantz joateko. Eta modu aktiboan parte hartu behar dugu, zaintza eredu erreferentzial bat eraldatzen eta martxan jartzen. Zaintza eskubide unibertsala eta pertsona gizarte ongizateko eredu berriaren ardatz nagusia izango dena. Horregaitik guztiagatik, Hondarribiko udalak Euskadiko zainketen aldeko itun sozial berrian parte hartzeko proposamena aurkezten dugu. Zainketa sistema sendo, eraldatzaile, komunitario eta feminista defendatzeko. Horretarako, ardatz estrategiko hauek garatzeko konpromisoa hartzen dugu. Pertsona, zainketa eredu berriaren ardatza. Arreta pertsonalizatua, unibertsala eta kalitatezkoa izateko eskubidea, subjektiboa bermatzea. Zainketa profesionalizazioa. Zaintza modu formal eta informaletan diharduten langileen lan baldintzak sendotzea eta hobetzea. Elkarrizketa sozialaren bidez eta laguntza sisteman indartuz. Etxeko zaintza lehenesten duen sistema. Adineko 10 pertsonetatik 8 etxean bizitzen jarraitu nahi dute. Horregaitik, genero ikuspegi alde batera utzi gabe, etxeko zainketak hobetze eta berrikuntza txertatzea beharrezkoa da, zaintza profesionalizatuz, familia zaintzaileari lagunduz eta komunitatearen parte hartzea indartuz. Sistema justu eta berdinzalea. Zaintzaren ardura emakumeek izan dute historikoki, eta horregaitik uste dugu beharrezkoa dela, feminismo konprometituan eta berdintasunezkoan oinarrituta, zaintzetan emakumeen eta gizonen erantzunkidetasuna txertatuko duen gizarte eredu aldatzearen alde lan egitea, ikuspegi interesitarioa hartuta. Koordinazio soziosanitarioa areagotzea. Gizarte eta osasun sistemen arteko lankidetza handiagoa eta hobea izan behar da. Erabiltzaileek arreta integrala jaso dezaten Euskal Administrazioaren aldetik. Mendekotasuna, dibertsitate funtzionala, gaixotasun mental bat edo eta gizarte bazterkerietako egoeraren bat izan. Komunitate indartzea. Giza garapen iraunkorrerako gune giza komunitate loturak indartzea, gizarte kohesioa eta zaintzarekin konprometitutako erakunde eta elkarte pertsonen parte hartzea areagotuz. Zainketaen iraunkortasuna eta kalitatea bermatzea.
eraginkorragoak izan da kudeaketa hobetzea. Horretarako baliabide ekonomiko berriak aztertuz eta egungo zainketa ereduaren bideragarritasun eta etorkizuneko ongizatea bermatuko duten neurri fiskal berriak hartuz, belaunaldien arteko konpromiso berrituarekin. Eta bukatzeko, zainketen elkarlaneko gobernantza. Zaintza publiko eta komunitarioko eredu bidezkoago, berdintasunezkoago eta erantzunkideago baten alde egiteak berekin dakar elkarlaneko gobernantzako mekanismo berriak antolatzea. Publiko-pribatua, publiko-publikoa, publiko-komunitarioa. Mila esker. Eskerrik asko Ainhoa, udal taldeen txanda, Josu mesedez. Baina arratzaldeon. Azteko esan nahi dut, lehen aldiz testu hau irakurri nunean, buruari izan niola, ze interesgarria, ez? Idei hona da, baina gero pentsatzen jarri nintzen, bigarren irakurketa bat egin nuen, eta ez dakit oso ongi zeitzekin definitu ezaken. Alde batetik zegoen amorrua, baina beste batetik ere grazia bat zegoen, ez? Utziko diazue pixkat, umore pixkatekin interbentzio hau hasten, gero sakonduko dut gaiaren inguruan, baina ez dut gaizki hartzean. Testuan aipatzen dituzue komunidade hitza, adinduak, bakardadea, zahartze aktiboa, eta osasungarria, hondarribiarrok eragile konprometituak izan behar dugula, eta beste hainbat ekintza. Eta honek segituan ekarri dit, honen inguruan hitz egiten du Maite Peña gizarte politiken diputatuak, diputazioan, eta berak esaten du ekintza hauetan egin behar direla gauzak ala Gipuzkoan, ez? Eta ala Gipuzkoan esaten dunean, esaten du Gipuzkoanaz hitz egiten dunean, esaten du ekintza koordinazioz egin behar direla. Eta, parritzen hau, ze honek sortzen dian zalantza da, benetan Gipuzkoan bizi garen, edo Nueva Yorken bizi garen, ez? Eta gauzak ala Amerikana egiten ote diran, zeren individualismozoz eta kapitalarekin jaso dira azken aldian koordinazio hutsa eta egin diren batez ere osasungintzan murrizketak. Orain bai zentratuko naiz pixka bat idatziaren inguruan, aipatzen da COVID-aren inguruan, pandemia oso larri izan zen, baina hor osasun sistemak eraginkorrak izan baino, benetan azaldu ziren euskal sistema publiko horrek, osasun sistema publiko horrek zituen gabezi handiak. Eta gaur egun ere, ikusi beharrik ez dago, Osakidetzaren egoera zein larria denez. Aipatzen duzute, 22,9%aren gainetik dago Hondarribia gaur egun, hau da, 17.000 biztanlegera, baino 4.000 gora ja, 75 urte baino gehiago dauzko, orduan Gipuzkoak daukan mediatik gora gabe. Horrek ekartzen duna da, denbora itxaron gabe, ekintzak burutu behar direla bai edo bai. Gizarte ongizatea berrezko funtsa da, eta hor zaintzak eta zainduak egoteak garratzi handia hartzen du. Zaintza gabe, zaintza eman gabe eta zainduak izan gabe ez dago ongizaterik. Gizarte ongizatean gizarte zerbitzatik abiatzen da, eta gizarte zerbitzuak gainontzeko sistemak aurre egiten ez dieten beharrei erantzuteko sortu ziren. Behar handiak zuden eta beste zerbitzu bat sortu behar izan genuen beharrei aurre egiteko. Eta nire galdera dela zer da zaintza, ez? Eta horrela, hasieran, jo dut Victoria Camps filosofaren zita batera, Victoria Camps estatu espainolean senatari izan da alderdi sozialistaren kide, eta esaten du, zaintza elkarrekiko ibilbidean gure beharrak asetuta edukitzeko harreman mota bat eta harreman sare bat edukitzea bezala definitzen da. Sare hitza oso interesgarri iruditu zait eta gero jardungo dut. Honekin batera, aipamena egin nahi dion nire irakasle izan zen Felix Arrietari, aditua baita gizarte zerbitzuan, eta berak gehitzen du zita horreri zaintzen dugu, zaindua gara, zaintzak elkarkintza jarduera bat dakar, hartu eman bat. Eta guzti esaten dut, zeren aipatzen duzue, zahartze aktiboa behar dela eta estrategiak behar direla adineko pertsonek paraitzen dituzten mendekotasun eta bazterkeriaren aurrean. Baina ere faltan botzen ditut zaintzaileak, langileak, gazteak, menpekotasuna duen pertsonero, faltan botzen ditut aurrak. Hau da, zaintza bakarrik ez da adinekoa, eta ezin da mendekotasuna bakarrik adinarekin lotu. Are gehiago, zaintza oso beharrezkoa da hezkuntzan, eta hezkuntzak zaintzaren mailan egin behar duena handia da, lehen kontaktua baita.
autonomia faltaren ideia adinekoek bakarrik paraitzen dutela esata iruditzen zait ideia politiko eta ekonomikoak ditela. Aipatzen duzu ere, printzipio komunitarietan oinarritutako eragile konprometituak behar ditugula. Eta hor esaten non daude orain arte egiten, dauden errekurtso guztiak, ez? Eta bi galdera sortzen zaizkit. Komunidadearen kontzeptua noizbait existitu da, edo kontzeptualki gustatzen zaigun hitz bat da, askotan erabiltzen baitugu. Eta beste bat, komunidade hori existitzen bada, eta komunidade definitzen dituzuen eragile horiekin adostu duzue testu hau, ekartzen duzuten testu hau. Esan nahi dut, idatzian kontrasanak adierazten dituzuetela iruditzen zait. Batetik, aipatzen duzute unibertsualtasuna. Eta azken puntuan, elkar gobernantza bat aipatzen da publiko eta pribatu artean. Uste dugu, zaintza erakunde publikotik abiatu behar den politika dela. Enpresa pribatuak baino, egun, irabazi asmorik gabeko elkartek dira, menetan zaintzan eman dutenak eta instituzio publikoak salbatu dituztenak. Bestetik, ere esan behar da, urtetan zehar aldarrikatu diren neurriak ezartzen dituzutela oraingo idatzen. Eta hain justu, mugimendu feministak grebarako deia egin duenean, eurek aldarrikatzen dituzten ardatzak ekarri nahi dituzue. Nolatan orain, urtetan zehar alde batera utzita egon direnean, eta osasun sistema lehen aipatu den bezala, murrizketa handiak egin dituzutenean ez, gobernatzen duzuten beste administrazioetan. Halere, gehiago sakonduko dut. Esan duzue, ekintza batzuk antolatu direla urriaren 29-ko zaintzaren eta laguntzaren nazioarteko egun inguruan, eta bai egia da, ni horrelako batzutan parte hartu nuen, eta parte hartu nuen Adinberrik Gipuzkoako ezagutzen ez duzutenek Adinberrik Gipuzkoako Foru Aldundiaren fundazioa da, eta biztanleriaren zartzari erantzukizune emateko berrikuntza estrategiko bat diseinatzen eta garatzen saiatzen ari da. Adinberrik antolatu zuen, duela hilabete eskas, kursalaretan, Silver Economy Forum bat. Eta kurioso da, ez nola administrazio publikoek zuzentzen duten fundazio bat, zelako elkarlan estua antolatzen duen enpresa pribatuekin, eta enpresa pribatu horiek foro honetara etorri ziren zaintzarako dituzten teknologiak aurkeztera. Eta bertan egon nintzenean, benetan larritu nindun, aurkeztu zigutena. Eta bi adibide askar emango ditut, alde batetik aurkezten zuten, eta hau dena, diputazioak babestuta, zaintzaren Uber moduko bat, denak ezagutzen dugu zer den Uber, planteatzen zuten, egon zitekela edo etorriko zela norbaitek zaintzaile bat behar badu, mobiletik askar eskatu zezakela zaintzaile bat, ez ezaguna izango zena, eta ere, presentzialki egon ezin gareneko robotak, ez, pantalla batean, ondoko familia edo izango genuena. Eta horrek sortzen ditena, erakunde publikoetatik irabaziak lortu nahi dituzten teknologia berriak saltzen dituzten enpresak bultzatu behar dira, non benetan gelditzen dira komentatzen dituzuten gertuko zaintza komunitari hori, ez? Iruditzen zait, urgentzia egoeran ekartzen den proposamen bat dela, eta ez daukala ez informazio sakonik, ez gauzak nola egingo diren azaltzen duenik, eta nire galdera da berrau nola garatuko duen. Azkar bukatuko dut, komentatu dudan hau guztiarekin ezin dugu proposamen hau onartu. Uste dugu zainduak direnetatik, zaintzen direnetara pasabar dugula, zaintza komentatu duzute, arlo feminizatua da, baina hor badaude gauza larriagoak, emakumeak izan dira maskulinizatu direna gehiago gizonak feminizatu baino, eta hor lanketak behar bada. Harremasari hori artikulatzeko tresna diferenteak behar ditugu, eta nagusiki planteatu behar dugu, eta indartu behar duguna zaintza sistema publikoa da. Hala ere, luzatu nahi dizuet, talde guztiei, uste baitut zaintzaren arloa ezin dela partidista izan, denon arteko lanketa bat dela, gu konpromesu hartzen dugula, benetan Hondarribian zaintzan jarduteko lanketa abiatuko dugula. Aipatu nahi dut ere bai, Adinberri aipatu dudala, Adinberrik baditula programak ekosistemetan oinarritzen direnak eta ekosistemen zaintza bitartez komunidadeak eta herriko eragileak batzen dituenak,
Gipuzkoan 12 herritan ekosistemak, zaintzen zentratutako ekosistemak badaude, sartzen baduzute oso erraz aurkitu daiteke adin berri jartzen bazute ekosistemak, eta gu prest gaude, zaintza uste badugu erdian jarri behar dugula, eta denon arteko lanketa bat badago, honen inguruan eztabaidatzera. Eskerrik asko. Eskerrik asko Josu, Alderdi Sozialistaren aldetik zerbait esateko, EH Bilduren aldetik, Garoa mesedez. Bai, eskerrik asko. Proposamenean agertzen diren ideia batzuk, konpartitzen ditugun arren, badaude ere inondik inora gure egin ezin ditzakegun afirmazio batzuk. Zainketararen aldeko itun sozial berria parte hartzeko proposamena egiten da. Hasteko, EH Bildurentzat herri itunak elkarrekin eraiki behar dira. Hortaz, aurkeztutako moduak eta helburuak ez du zaintzaren gaineko itun sozial bat elikatzen, inposatu baizik, ikuspegi utilitarista bat. Gehiago, itxura guztien arabera, itunak ideia komunikatibo batetik dauka, edukina baino gehiago. Horregaitik, EH Bilduren iritziz, herri itunak elkarrekin eraiki behar dira, baina azken urte hauetan, EAJaren gizarte zerbitzuen inguruko begirada bakarra inposatu nahi izan da. Horren argibide, proposamen hau adibidez, guri ere etzaigula luzatu, eta beste eta ondokoi bai. Goazen mamira alere, zer dio legeak? Euskal Autonomia Erkidegoan, gizarte zerbitzuei buruzko 12/2008 legeak, gizarte zerbitzuetarako eskubidea, eskubide subjektibotzat aldarrikatu zuen. Hau da, herritarrek zainduak izateko eskubidea dugula alegia. Hau da, zainketa publikoa izan behar dula, eta denok dugula zainduak izateko eskubidea. Hau da, hezkuntza publikoa den bezala, osasuna ere, zainketa ere publikoa izan behar dula. Zer dio errealitateak? Zoritxarrez, errealitateak agerian uzten dugu, zaindua izatea gaur egun ez dela eskubide bat, eta diruak balditzatzen du askotan zainduaren zaintza eskubidea. Eta helburu hori ez betetzeaz gain, lurralden arteko eta herrien arteko desorekak sortu direla, eta ondorioz, pertsonen artekoak murriztu beharrean areagotu egin direla. Ondorioz, egungo zaintzak desegokiak, eskaxak, prekarioak eta desberdintasun sozialean sortzaile dira, eta gainera ez dira libreki aukeratuak. Egun, zaintza gurean ere eskax, sexistak eta merkantilistak dira. Hortaz, zaintzaren krisi sakon batean murgilduta gaude. Zaintza beharrezkoa den ondasun unibertsal bezala onartu, zaintza lana familiak eremutik atera eta emakumeon bizkarretik kendu eta zaintzen duten erakundeak sortu behar ditugu. Ezinbestekoa da zaintzen demokratizaziorako bidean jauzi bat ematea eta gizarte zerbitzuen legean aurreikusitako zaintza duina eta unibertsala bermatzen duen sistema publiko bat martxan jartzea. Gizarte zerbitzuei dagokioen herritarrentzako publiko bakar bat izan behar dena. Eta horrekin zaintzak baloratu, aitortu eta konpentsatu. Nola egin zaintza duina eta eskubide unibertsal? EH Bilduren iritziz, zaintza sistema publikoa eta komunitarioa eraikitzeko beti gora egiten den prozesu baten emaitza izango da. Eta horretarako, eztabaidaguneak, ezberdinen arteko harremanak, espazioak, kontsentsuak topatzea ezinbesteko izango da. Eta esaten denaz gain, egiteko moduak ere garrantzia du. Eta gaur ekartzen den proposamenak ez du EH Bildurentzat oinarrizkoa den bidean jokatzen. Hau da, beti gora egiten lana baizik eta inposaketa da. Horregatik, balioan jarri nahi dugu ere bai, mai gainean, lanean aritu den eta badabilen mugimendu feminista, sindikatuak, eragile sozial ezberdinak eta hirugarren sektorea. Guztien hausnarketa, ekimena eta proposamenak ezinbestekoak dira prozesu honetan, familiak barne, noski. Besteak beste, balorean jarri nahi dugu elkarlanerako helburuz sortu den dinamika mobilizatzailea, zeinak greba feminista orokor baten bidez, zaintzen krisia mai gaineratu du eta aldaketarako erronkak norabidetu nahi dituen.
Hortaz, azaroaren 30ean greba deitura egonda galdetzen gara ea proposamen hau aurpegi garbiketa bat den, grebaren aurkako ofentsiba bat, eta herrira begira. Lehen aipatu bezala, zaindua izateko eskubidea ezberdin gauzatzen da bizigaren herriaren arabera ere bai. Usurbilen eta Hernanin adibidez, zaintza publikoa eta komunitarioaren aldeko bidean hasia daude lanean azkeneko legealditan. Gure herrian, zaintzan ere, atzeratuta gelditu gera, inguruan ditugun beste herriekiko. Horregaitik eta lehen aurrekontuak azaltzerakoan, EH Bildutik zaintzarloan egin nahi ditugun proposamen ezberdinak aipatu ditugu. Zaintza komunitarioaren bidean. Baina hain dago Hondarribia atzean geratuta, lehenik eta behin zaintzaren sentsibilizazio batekin hasi behar izan dugula. Hau da, errealitateari begiak irekitzetik. Horregaitik, aipatutakoarengatik, proposamen aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko Garoa, ongi baderitzozue, bozketara pasako gara. Aldeko bozkak, kontrako bozkak, proposamena ez da onartua izan, eta udalbatzako 8. puntura pasako gara. Emeki elkarteak aurkezturiko proposamena azaroaren 30ko mugimendu feministek dei egin duten grebari buruz. Eta hitza Tamarari eman nahiko nioke gai aurkezteko. Eskerrik asko alkate jauna eta arratsaldeon hemen zaudeten guztiei, baita etxetik ikusten ari gaituzuenei ere. Emeki elkartearen izenean irakurriko dut mozio hau eta onartua izan dadin eskatzen dut. Hondarribiko udalak bat egin dezala 2023ko azaroaren 30ko Euskadiko greba orokor feministaren deialdiarekin. Zaintza publiko eta komunitarioko sistema baten alde, zaintzarako eskubide kolektiboa eraikitzaren alde. Azaroaren 30ean zaintza eskubide kolektiboaren aldeko greba orokorra deitu du lehenengo aldiz mugimendu feministak. Oraingo honetan denok gaude grebara deitua, zaintza guztion ardura baita. 2018 eta 2019ko martxoaren 8an mugarri izan ziren kontsumo eta enplegu grebaz gain, zaintza greba ere aldarrikatu zen. Greba zertarako? Egitura edo sare produktibotzat hartzen dena gelditze ez ezik, zaintza esparru osoa problematizatzeko eta berrantolatzeko. Pertsona guztiok bizi osoan zehar askatasunez eta konpromisoz zaintzeko eta zainduak izateko eskubidea defendatzeko. Zaintzak familiarizatua eta privatizatua izateari utz diezaiola exigitzeko eta sistema osoa bere horretan auzitan jartzeko. Zaintzen dugun jendartea nahi dugu, erantzunkizun sozialaz komunitate indartsuak eraikitzeko. Bizitza bizigarria da, zaintzen baldin bada. Zaintza eskubide kolektiboaren alde, azaroaren 30ean denok grebara. Eskerrik asko Tamara, taldeen txanda, EAJ-tik. Zer? Ni ustez, nahiko lotuta dago aurreko mozioarekin baitare, nola Garoak eta Josuk baita eta guain Tamarak azalpen guztiak eman ditu, guk abstentziora joango gara bozkaren orduan. Eskerrik asko, Alderdi Sozialistatik zerbait esateko, Josu? Nik uste dut, yo primero tengo que... En primer lugar, tengo que decir que la moción que hemos votado antes, con esto, si alguien aquí lo quiere decir, baten batek elkartu nahi badu, edo txanda guztia, itxoin, Josu. Txanda bukatzen dugunean norbaitek hitz hartu nahi badu hartuko du baino. Eta emaiozu mesedez mikroari bestela ez zaizulako entzuten. No, a ver. hemen badaukagu honako gai hau. Mugimendu feministak, Euskadikoak, greba orokorra deitu du zainketaren alde, azaroaren 30ean Euskadin eta Nafarroan argudioekin bat gatoz. Protesta gizartean
eduki behar duelako bere eragina emakumeen egoera txarrean oinarritzen delako gizartean, horrekin bat gatoz. Zainketak ez du izan behar maila pribatuan konpontzen den kontu bat, kontuan izan gaben bakoitzaren baliabideak horregatik proposatzen dugu beste eredu bat. Denok erantzunkide garela parte guztiak, estatuak, gizartea eta pertsonen implikazioarekin. Nik uste dut hemen hori da testu ingurua eta filosofia eta bat gatoz. Baina ez gatoz bat 30ean deitzearekin, ia. Martxoaren 8an emakume langilearen egunak badauka tradizioa, badauka historia, badauka mamia, aurreko huelgak eta greba konsumoaren inguruan, emakumeen berdintasun inguruan, 8an deitu zituzten. Zergatik aldatu dute azaroaren 30era, zein da estrategia? Nik uste dut martxoaren 8a oinarrizko mugarri bat baldin bada Euskadi, Espainian, Europan eta munduan, zergatik garagun garbantzua ezberdina borroka globala denean, sartu gaitezke ondoraino mobilizazioak ere egin ditzakegu, baina greba orokorra ez dator bat, eta guk ez dugu alde bozkatuko, hori da kontua, zeren 8a erreferentzia baldin bada emakume langileen borroka, Chicagon gertatu zenagatik, orain aldatuko dugu. Orain 30 jartzen dugu. Nire ustez estrategikoki akatsa da. Eta alde horretatik, ez naiz sartuko gai horretan, ez gara sartuko gu horretan. Eta kitxo, bai, ondorioarekin, oinarriarekin bai, baina dakarren guztiarekin beste mugimenduekin ez. Izenean, zerbait esateko? Bai, hiru lau gauzatxo. Bueno, azteko interesgarria, Komisiones Obrerasen sindikatuen irakurketa, PSOEk ekartzea ona, oso interesgarria. Eta, bueno, beste alde batetik esan, Euskal Herriko mugimendu feminista egiten duela, Euskadiko hartzen da, baina neko genuke Euskal Herriko jasotzea, hau da Euskal Herri osoan ingo dalako greba. Beste alde batetik, harriduraz bete gaitu mozioa aurkezteak, entzuna genulako, ero plazatua genulako mugimendu feministak ezuela nahi alako moziorik, edo, bueno, beste leku batetik jo nahi zuela, baina, bueno, ondo dago, herriti sortu da. Bat egiten dugu, alderdi feminista bat gara, bat egiten dugu berdin zaigu azarako gehi, abenduak 3, martxoa 7, martxoa 8. Grebara joango gara, eta beti ere, egiten dien aldarrikapenak, ez dira bakarrik egun batera mugatzen, baizik eta urte guztian egitekoa dira, eta ez dute egun zehatzik. Beraz, hasieratik agertu dugu grebarekiko gure atxekimendua, eta beraz, emozioaren alde ingo dugu. Eskerrik asko, Koldo, lehen hitza eskatu da. Lasai. Beraz, esparago ezer gehiago esatekorik, edo ongi baderitzozue, bozketara pasako gara, 8. puntu honetan aldeko bozkak, aurkako bozkak, abstentzioak, jasota idazkari jauna, gehiengo onartuta, eta hurrengo puntua, 9. puntua, UEMA mankomunitatearen estatutuak onartzea eta elkarte erakunde horretara atxikitzeko proposamena. Hitza hortziri eman nahi nioke, zure da hitza. Kaixo, zalden guztioi. Euskararen ezagutzaren eta erabileraren bilakaera Hondarribian. 1981 egin zuen Euskararen ezagutzaren eren neurketa Eustat erakundeak. Emaitzak, Hondarribian erroldatutakoen 57,05 euskaldunak eta 14,49 ia euskaldunak. 2021eko neurketak berriz, 64,58 euskaldunak eta 16,57 ia euskaldunak. Ezin uka, aurrera pauso politia eman dela euskararen ezagutzan urte hauetan guztietan, ia 8 puntuko igoera euskaldunetan.
urte hauetan guztietan egin den lanaren emaitza. Ezagutzan eman den jauzi hori eman den arren, erabileran ez behintzat guk nahi genuken neurrian. 2006an egintzen lehen kale neurketan, soziolinguistika klusterrak egina, 24,6koa izan zen herrian neurtutako emaitza. Azkenekoan, 121an egina, 16,3. Tartean, goraberak izan badire ere, 8 puntuko galera erabileran, oso galera handia denbora txikian. Euskal Herri guztian ematen den egoera da, kezka iturri, hainbat faktorek eragindakoa. UEMA. UEMA udalerri euskaldunen mankomunitatea da. Besteak beste, honako helburu hauek ditu. Bat, herritarrek egiten duten bizitza sozial guztia, publikoa zein pribatua euskaraz izan dadin bideak sustatzea. Eta bigarrena, euskara nagusi izan den lurgunea osatzea. Hizkuntza guztiek behar dute, bizi iraungo badute komunikazio funtzio guztiak hizkuntza horretan beteko diren lurralde bat. Lurralde edo lurgune hori osatzea da helburu hau. Udalerri euskaldunek osatzen duten lurralde sarea osatzea. Bertan, parte hartzen duten euskaldunen indizea 170tik gorakoa duten udalerri euskaldunek eta arnasguneek, hau da, ezagutzaz gain, erabilera hizkuntzaren nagusiki euskara duten herriek. Txostenaren hasieran aipatu dugun ezagutzaren igoerari esker, Hondarribiak betetzen du UEMan sartzeko baldintza. Euskaldunen indizea 170 izatea. Hain zuzen, 172,81koa da Hondarribiaren indizea. Zergaitik sartu Hondarribia UEMan? Hondarribiko udalaren helburua izan da eta da euskararen ezagutza eta erabilera bultzatzea, bai udalean, bai herrian. Horretarako sortu zuen euskara zerbitzua orain 30 urte baino gehiago, eta horretarako gauzatu ditu hainbat ekimen urte horietan guztietan zehar, batzuk bere aldetik, asko herriko eragileekin batera. Arestian esan bezala, lan horren guztiaren emaitza da ezagutzan emandako jauzia. Baina erabilera datuek adierazten dutenez, erabilera areagotzea ez da hain eraginkorra izan. UEMan sartzea aukera emango digu bide horretan udalerri euskaldunekin sinergiak biltzea. Hain eskermentua eta praktikak gure egunerokoan txertatzea. Aukera izango dugu besteak beste, udalerri euskaldunen, hau da, gurearen antzeko egoera soziolinguistikoan edo hobean dauden udalerriekin saretzeko, gure ezaugarriak dituzten udalerrietako hizkuntz politikak, ildo estrategikoak, elkarrekin gogoetatzeko eta diseinatzeko, ildo estrategiko horietatikan sortuko diren egitasmoak elkarrekin diseinatzeko, implementatzeko eta ebaluatzeko, ildo estrategiko horiei erantzuteko beharrezko zerbitzuak elkarrekin sortzeko eta erabiltzeko, dagoeneko sortuak dauden zerbitzuak erabiltzeko. Egia da, Hondarribiko udala beste hainbat erakunde publikoetako kide dela, besteak beste, Eudel eta mugaz gaindiko txingudi partzuergoa. Dena den, UEMan sartzeak ez du bikoiztasunik sortuko. UEMa bai da, erakunde bakarra euskararen ezagutzan Hondarribiaren antzeko egoera edo hobea duten udalerriak ordezkatzen dituena. Eta horretarako, herrien arazo linguistiko espezifikoei erantzuteko estrategiak diseinatzen dituena. Arestian esan bezala, estrategia horien diseinuan parte hartzeko aukera emango digu, erakundearen kide egiteak eta bertan ordezkaritza izateak. Areago, UEMan egoteak hizkuntza politikak diseinatzen diren organoetan eragiteko aukera areagotuko digu. Gure egoera soziolinguistikoan dauden herrietako ikuspegia eta helburuak organo horietan jasoz. Besteak beste, kultura eta hizkuntza politikako sailburuak proposatuta, Eusko Jaurlaritzaren Kontseiluak 2020ko uztailaren 28an egindako bilkuran eztabaidatu eta onartu ondoren, osatutako Euskararen aholku batzordean, aipatu batzordeak osatzen duen kidetako baita UEMa. Hau esan da, sarrera gisa, lehenik eta behin, batetik esan behar dut eta eskertu behar dut, aurrekoan esan bezala, udalangilegoei egindako lanagatik, azkenean, esan genuen, nahiz eta gure nahia iniziatiba edo nahi politikoa bat izan,
udalangilegoaren laguntzarik gabe ezinezkoa zaigulako gauza hauek bideratzea, besterik da zer erantzun politiko dagon, zenbaitza, baina eskerrak eman. Eta, bueno, oraingoan daukaguna da, nik uste dut berri ona, momentu historiko batean gaudela, Hondarribia, nik itetuan irakurketa zorionekoa da, eta norabaiteko ere bai, zoritxarrekoa edo, ere bai, kezkatzekoa baita, herrian, gainontzeko herrian bada ere, gurean euskararen, eta kasu hontan, erabileraren eta joera zein den, ez? Orduan, argi daukaguna da, behar dugula nolabaiteko akuilu bat, txispa bat, tresnak behar ditugu, udalak laguntza behar du, eta pentsatzen dugu UEMan txertatzea eta UEMaren lankidetza eta dinamikak emango digula batetikan udalak behar duen indar gune hori, eta noski baietz herrira nola modu eraginkorrean jauzi, nola jo. Baditugu hainbat atal, eta badiru dire bai, ez dakiten nolabait etxipena ezina, ez dakitu zikeria, baina zailtasuna, joera, gure herriaren joera ikusita zein den, hazkunde maila, jakintza maila txukuna edo altua izan da, erabileraren inguruan jardun behar dugu, eta baditugu hainbat aspektu sozial jorratu beharrekoak, eta bai eskatuko nuke, nahiz eta nik hitza hartu, eta hemen dinamika hontan badauden alderdi batzuk prest aurrera emateko, leno Josuk zaintzaren gaian esan duen bezala, pentsatzen dugu eta alegin bikoitza bada ere, hirukoitza egin behar dugu, gai hau, nolabait, alderdikeritan ez erortzeko, herri gisa modu gurean iztasun edo gure zabalean jarduteko, eta nik uste dut, nola ez, batetikan gure euskara identitatea sentimendua daukaguna, baina hizkuntzetan sendotzeak, hizkuntza gehiago jakiteak eta bereziki gurea bermatzea bestea ezinbestekoa dela, ez? Hau esan da, onera etorri gera, eta Igorrek esan bezala, bozketara eman barko duguna dire estatutuen onarpenak, eta nire aldetikan mila esker guztiei, eta eskerrik asko. Eskerrik asko Hortzi, udaltaldeen txanda, EAJaren izenean, Gonzalo, zure da hitza. Bai, mila esker Igor berriz. Hortzi, denakin ados, argi dago, hizkuntza, guri hizkuntza, ama hizkuntza, herri hizkuntza, ne ustez politikan kapo egon behar dela. Eta zoritzarrez urtetan hola ez da egon. Baina erabilera jetxi denez, ne ustez elkarte batean sartzia, oez sartzia, egotia, oez egotia da norberan lana. Norbera guri itxian, gu geuk, berdin da nola pentsatu, kalean erabiltzia. Kalean erabiltzia, elkartetan erabiltzia, edo zen lekutan erabiltzia. Eta batez ere, azken urtetan erabilera hori jistea, ne uste teknologi berri guztietan ez dagoela gure hizkuntza. Eta hori da gako nagusiena. Ne ikuspuntua eta ne ustez hemen gauden denokena. Bestaldetik gora ipatu, batez ere Euskal Saila Hondarribian egin duen lana, ne ustez ezagutza handia izan da, hizkuntzak ere jende guztia badaki, jende 172 esan duzu moduan, baina erabilera asko jetxi da. Eta nire jakinduri xume honetan, ustez teknologi berrietako gaitza hori, ibar dugu gainditu. Bestaldetik, lehengoan batzorrean azaldu zigun moduan, dena argita garbi, denak algea ados egon, baina ezin gera ados egon eman den prozedura puntu hau honea ekartzea. Batzorretikan pasa gabe. Baude xede batzuko, detaile txiki batzuk hor, zeintzu jungo garen, boskide gaude aurkezteko, atzo zure emaila jaso genuen, bi ordezkari moduan gure alderdiek izango zula, beste bi gobernu taldea eta bat EH Bildu. Horretan ados, baina presasko momentu horiek badakit ila malaurako egon behar duela udalbatza onartuta, baina biharko zuen, bai atzo, bai gaur goizean, batzorde bat, informatiboa, xede txiki horiek lotzeko. Eta batez ere, no ez gauden ados, eman den prozedurarekin, ezin dugu boskatu alde, UEMan sartzia. Baina batez ere,
egin diren presa guztiarekin. Aldiazu gaizki ikusi, bai EH Bildu, bai Abotzanitz, bai PSOEk, baino presak ez dire bide lagun onak. Eta nahiko nuke, detaile guzti horiek gainetik kentzeko eta aklaratzeko, batzorre batetik pasatzea. Alda ekarri, prozedura garbia da, proposamen modua ekartzea honea bozkatzea, baina gustatuko litzaiguke batzorretik pasatzea. Eztabaidatzeko, lekua dela hori eztabaidatzeko. Eta ez du nahi gehiago luzatu nahi. Eta gure bozka abstentzio izango da. Mi esker. Ondo, eskerrik asko Gonzalo PSeren izenean, Josu hitza hartuko du. Bai, bueno. Hemen, a ver, esto tarde ditzen du, porque azken binean zama jende ez du lortzen, zoritxarrez. He estado mirando... begira jardun dut eta hemen prozedura bat dago, eta prozedura da batzordetik pasatzea, txosten juridikoa dagoenean, hori oinarrizkoa da, eta udalbatzara ekarri duzue, jarri diguzue bozketak izun, eta listo, baina ni estatutua begiratzen egon naiz, eta nik hemen ikusten dudana, populazioa 10-etik aurrera berdin da zenbat biztanle, badauzkazu 5 boto. Erakunde honetan. Nik ikusten dudana, nik ez dakit ikuspegi honetatik, erakunde hau, batez ere herri txikiei begira dago, 1 eta 5, eta Irun edo Donostia 5 puntu. Asanbladetan, bai, gai hori dago, nik horrela irakurri dut behintzat. Eta herrin 10 gora proporcional ez dago. No hay proporcionalidad. Yo, es que mirando los estatutos... Nik estatutuei begira ez dago proporzionaltasunek, nik ez dakit estatutuen aldetik zuz nola sartu zaitezken toki baten non herritar batek modu baten ordezkaritza bat daukan biztanle kopuruaren arabera eta Hondarribik eta Irunek kopuru bota bera daukate. Boto kopuru bera auketa eta eudelen gaude. Hor proporzionaltasuna da indar politikoena eta bagaude erakunde baten zeinean ze udalek ze ordezkaritza daukaten gero alderdiek badaukaten beren ordezkaritza. EH Bildu, PNV, Partido Sozialista eta uste Podemos bera ere hor dagoela. Eta da sistema proportzionala ordezkaritza bat daukana. Hemen ez dute ikusi harritu egin nau. Eta nik neurez uste dut olako erakunde bate ez dela bideragarria. Gero da lan bat kanpora ateratzea, euskararena eramatea beste erakunde batera, externalizatzea da. Beti ari gara kritikatzen ez dela jokatu behar, hor udalean bertan gure udalerrian egin behar direla, zerbitzu publikoak hemen egonda gara joetake. Joan gaitezen orduan euskarazko langileen lana indartzera eta ez externalizatzera. Eta bai, nik uste dut ondo-ondoan dagoen pentsamendua da filosofia hori dela, eta gu ez gatoz bat. Eta gainera, badaukagu erakunde bat, eudel, eta ez dakit eudelek zer egiten duen gai honetan. Ia, euskararen gaiaren inguruan... Eta usten dugu dana balio dula. Ez du balio. Defenditu lehike, era batea edo bestea. Definitu behar da, bai, baina ez edo moduta. Todas las mercancías no son vendibles. Salgai guztiak Eskerrik. Ezin dira berdin. EH Bilduren txanda, Koldo, mesedez. Bai, bueno, hasteko aipatu nahiko nuke gaur hemen onartzera goazena ez dela 2-3 eguneko lana, aurreko legegintzalditik datorren lan bat dela, eta aipatu nahiko nuke hor Xabier Xatzek egindako lana eta eskertu. Pene ematen dit, EAJak Euskararen trena galtzea Hondarribin, pene ematen dit beraien abstentzioak. Ez dut ulertzen, ez dut konpartitzen, baina, bueno, hor geratzen da. Eta, bueno, gero jarraituko dut. Euskara ez dela politika aipatzen da, euskara politika da. Eta bestela galdetu zuen buruei zergati den hizkuntza zapaldu bat eta hizkuntza minorizatu bat, eta agian erantzuna topatuko duzue zergatik euskara politika den.
Ze politika ez da alderdikeria, politika gauza zabalago bada. Gaur hemen ematen dugun pausua historikoa da. Askorentzat txikikeri bat izango da, baina guretzat pausu historiko bada. Azkenean, Hondarribian Euskararen normalkuntzan pauso sendoak emateko aukera irekitzen delako, eta ez da zerbitzu bat externalizatzea. Baizik eta da Euskararen territorioa osatzea. Bai, eta territorio hori irudikatzen jarraitzea, eta gaurtik aurrera Hondarribia ere irudikatu nahi den territorio horren parte izatea. Territorio libre horren parte izatea, ze azkenean Sarrik esaten zuen bezala euskara da gure territorio libre bakarra. Beraz gu hasiera-hasieratik aldi gaude, uste dugu uemak, tresnak, baliabideak, eta ez bakarrik hori indarra eta motivazioa emango digula bai guri eta bai Hondarribiko jendarteari euskaraz bizitzeko, eta beraz aurrera eta pausu historikoa da gaur hemen egiten duguna. Bai, eskerrik asko. Bi hitz bakarrik esan nahiko nituzke prozeduraren aldetik hemen ezbaian jarri direlako zenbait gai, ez? Eta egia da, korrika edo azkar egin den prozedura bat dela, eta azaldu zaizuen zergaitia. UEMak egiten duelako abenduaren 16an ez banago oker, asamblea orokorra eta Hondarribiko udalak aurreikusia daukan hurrengo udalbatza abenduak 20erako izango litzateke, eta beraz atzeratuko genuke urte erdi gehiago UEMan sartzearen aukera. Eta behin batzordetik pasa zelarik eta bertan aipatu zelarik eta ikusi zelarik bazegoela adostasun nahikoa urratsa ematera ausartu gara, modu azkarrean aurten hartuko den erabakiarekin datorren urteetik urtarrilaren 1etik aurrera UEMako kide izateko aukera emango baitigu. Beraz, ezin da esan batzordetik pasa gabe eta batzordean hitz egin zela gaiari buruz. Orduan, prozeduraren aldetik hemen badaude gaur aurkezten diren dokumentuetan badaude txosten teknikoak, eta egia da teknikariei ere azkar aritzeko lanketa ezarri diogula, eta hortzik esan duen bezala eskertzekoa da bereziki egin duten lanketa hori txosten tekniko guztiekin gaur proposamena ona ekarri ahal izan dugulako, eta urtarrilaren 1etik aurrera UEMako kide izateko aukera ematen digulako. Euskararen alde dagoenak esaten duenak, eta beti proposamenen bat euskararen aldeko egiten denak kontra bozkatzen duenak, pentsatu beharko du zergaitik beti bozkatzen duen euskararen aldeko ekintzei egiten zaionean kontra, baina soilik prozedurari buruz aipamena egin nahi nuen, eta esan prozedurak betetzen dituela legezkotasun guztiak, partekatua izan dela, eta bai, aitortzen dut, azken momentuan azkar ibili behar izan dugula, izan ere, epeak aginduta horrela ekarri dugu lehen gauzatu ahal izateko Hondarribiko udala, Hondarribiko herria hobeto esan da, UEMako partaide izatekoa. Mila esker, eta honela, ongi baderitzozue, bozketara pasako gara. Josu, zurea da hitza. Bai, galdetu nahian zen nahi esan horrekin. Euskararen kontra galde eta kontra bota. Horrekin zen nahi nuen esan. Ez, nik ez dut esan euskararen kontra zaudetenik. Nik ez dut hori esan. Nik esan dudana da norberak pentsatu beharko duela, norberak pentsatu beharko duela, beti esan euskararen alde dagoela eta euskararen aldeko ekimenak ekartzen direnean kontra bozkatzen duela. Eta bestela errepasatu ditzagun azken aldian behintzat euskararen aldeko ekimenetan norberak emandako bozkak, eta ikera hausnarketa bat da eskatzen dudana. Hasieratik Alderdi Sozialista UEMan sartzearen eta batzordean hitzen zenean Alderdi Sozialistak esan zuen bere kontrako postura. Eta zilegia da, nik ez dut esaten ez denik zilegia, baina etortzea onera esaten, estatutuek esaten dutela, bakarri daudela 3 parametro, estatutuak hartzen ditugunean, ikusten dugunean, daudela gutxienez 5 parametro, 1000 biztanle arteko udalentzako kide bat, 1000-tik 2500 erakoak 2 kide,
2.500-etik 5.000-erakoa 3 kide, 5.000-tik 10.000-erakoa 4 kide, eta 10.000-tik aurrerakoak ez duela berdin errespetatzen representatibidea, hombre, ez da zuk aipatu duzun bezala, Josu. Zuk aipatu duzu bi tramo baleude bezala, eta hemen daude 5 tramo, bai, aipatu du. Barkatu. Nola, esan du? Barkatu. Ez, barkatu ez. Barkatu. Lehenbizi, tramuak. Nik esan diat, batetik bostea eta bostetikan, hau da, Irunek eta Hondarribiak berdin. Bost mai. Berdin. Bat ez dauzkak, 70.000 biztanle eta besteak 16.000 o 17.000. Bale, bien. Eta bigarrena. Nik ez dut onartzen, euskeraren alde izan behar duna, emaren kontra botatzea. Hori ez da metitzen, hori izan dek. Bai. Hori izan dek. Nik eta hori ez da onartuko. Esan. Porque ni Zuk onartuko duzu edo ez. inguruan parkatu. Nik esatu dudana da hausnarketa bat eskatu dudana. Nik eskatu dut hausnarketa bat. Bueno, ez diazu barkatuko, oso ondo. Ulertzen dut zure haserrea eta admititzen dut haserre egotea, baina nik hausnarketa da eskatu dudana, besterik ez. Beste... Bai, esan duzu. Kontutxo bat argitzeko kontuekin. Apur bat, Euskal Herrian egoera soziolinguistikoa ezagutzen badugu, oso herri gutxi dira 10.000-tik gorakoak eman sarteko baldintza betetzen dituztenak. Beraz, estatutua realak dira Euskal Herriko egoera soziolinguistikoari lotuta. Ez da indarrak entzeko herri handiagoei eta indar gehiago mateko herri txikiei, baizik eta ekitatiboki banatzen badira egoera soziolinguistikoa kontutan hartuta, eta horrek erakusten du egoera soziolinguistikoaren oso ezagutza murritza dutela, horregatik da botuena, ez beste segatik. Eskerrik asko ongi baderitzozue, bozketara pasako gera, beste hitzartze bat nahi da, Gonzalo, zurea da hitz. Igor, zuzenketa bat, nik ez dut esan ez dela zilegizkoa zuzenia ekartzea. Zan dut, altzenula egin, proposamen moduan ekarri udalbatza, zuzenketa. Bale, markatu. Ez, nik ez dut esan, zuk esan duzu zilegia etzenik. Zuk esan duzu batzordetik pasagabe, baina batzordetik pasa dela. Zuk esan duzu, batzordetik pasa dela lehenengo eta gero batzordetik pasagabe ekartzea. Eta gaur egin zitekeela ere esan duzu batzorde bat, eta gaur goizan egin dugu batzorde bat, hain justu. Eta justu batzorde horretan, zu etzara bertaratu. Orduan, batzorde bat egin zitekeen gaur, baina bertaratzekoa zen. Eginda bat hain zuzen, gaur goizean, bozeramaile batzordea hain zuzen, eta etzara bertaratu. Orduan, sartu behar geha liskar tontonetan, txoronetan mesedez, Igor. Bai, sartu, aurrera, esaten dizukideak. Gauza da, esan detena, hor dagoela txosten bat, teknikari batena, eta hori batzordean inbarzela eztabaidatu. Egokila edo ez egokila, eta gero ekarri udalbatzara. Zeren batzordea da eztabaidatu behar den lekua. Eta hemen bozkatu behar da diktamena. Baina alduzu proposamen modua eta alkate moduan ekarri zuzenian. Eta hola ekarri da, eta nik horregatikan kexatu naiz. Ez deus gehiagotu. Noski, baina esan duzu ere, batzordean eztabaidatu dela gai honi buruz, bai, ala ez? Txosten teknikorik gabe. Oso ondo, eztabaidatu da txosten teknikorik gabe batzordean. O sea, no sé si a nosotros... Ez dakit alderdi sozialista Euskararen aldeko edo defendatzen hartzen den edo ez behar bada ez, baina esan behar dut, nik parte hartu dudan batzorde guztietan, bai aurreko legegintzaldian, eta baita ni egon naizen aurtengo batzorde guztietan, Euskararen aldeko laguntza programa, diru laguntza guztien aldeko bozka eman dudala. Eta hau da salbuespen bakarra, hemen, pleno honetan. Izan ere, Konstituzio Auzitegiak egin mandako epaiaren instituzioen kontra emandako epai horretan hor bai emanuen kontrakoa. Baina jakitea nahi dut Euskararen aldeko eta herritarren aldeko programa guztiak babestu ditudala. Denen aldeko bozka eman dut. Eta gelditzen da aktan eta hausnarketarako deia guztiontzat izan beharko du beraz. Ongi baderitzozue, bozketara pasako gara. Aldeko bozkak, aurkako bozkak, abstentzioak,
gehiengoz onartuta proposamena. Eta gobernu organoen kontrolera pasako gara, 10. puntuan, 2023ko 3.254 zenbakidun dekretutik, 3.287 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri emateari dagokionez, zerbait esaterik norbaitek? Eta azkenik, Bai, galdera, ez? Dekretuna, hor bazegon bat mosken, ez dakiz zenbakia, ez daukat hemen apuntatua, bazegon dekretu bat moskenea baserriaren inguruan edo? Aurrekoan zen? Bueno, pues listo, vale. Kentzen du galdera. ez, zerbait, bueno, ez dakit, dekretu zenbakia gabe, zaila... Bai, ez, barkatu, naukan beste horri batian, baina ez, lasai. Errego eta galderetan bestela gonbidatzen zaituzte galderak egitera. Norbaitek zerbait galdetzeko? Bueno. Bai, galderak. Bai, guain emango izut dekreto zenbakia, apuntatuak atela, eta beste guain. Idazkari jaunari, aurreko udal batzan, aipatu zenun, bakoitzai emango udal talde bakoitzari, liburuxka. Bai, zuk eskaini zenun, esan genuen baietz, eta ez dugu jaso handikan. Bueno, eta ja aurrekontutan egongo da partidatxo bat, informatika non baitean, gustatuko litzaiguke, ez ni badakat, baino papera denon artean aber gutxiago erabiltzen dugun. Eske min hartzen dut, hanbeste imprimakikin, eta gustatuko litzaiake gutxinez bai teknikariak behar dutenak tablet bat, eta udaltaldeak guk ez badakagulako, baino jendeak hala erabiltzea. Batez ere, paperan beste ez erabiltzeko. Eta ne ustez, diru aurreztuko genula. Mila esker. Eskerrik asko ekarpenagatik, beste galderarik uste dut hemendik badagoela. Ni bi galdera ditut. De cocina. A ver, galdera da, guk usten dut personal inguruan edo langileen inguruan zerbait gauz hitzein beharko dirala seguru aski, eta nik usten dut baietz. Eta orduan, jakin nahi eta ber, ze epetan konbokatuko dan komisioak hitz egiteko? Eskerrik asko galderagatik, probestuko dut tartea, esateko, datorren udal batzan, pertsonaleko hainbat gai jorratu beharrekoak ditugula, eta beraz, abenduan, bilera bat edo bi batzordean burutu beharrean aurkituko garela, bai lanpostuen 2023ko lanpostuen deialdiari dagokionean, eta bai datorren urterako aurreikusten dugun lanpostuen zerrendari buruz hitz egiteko, beraz aukera edukiko dugu, gutxienez behin edo birritan, espero dut bitan izatea, datorren hilabetean pertsonal gaiei buruz hitz egiten aritzekoa. Bigarrengo galdera. A ber, nik usten dut hemen, erantzuna zen emango egiten, ez da? Baina guk, ni zinegutzi bezala, daukagu problemaz oso serioa. Herritarrak idazten dutenean basen idatzi bat, sartzen da udaletxean, baina guk zinegutzi bezala, astean behin bilatzen zaigu zerrenda bat, aite las arregles. Zerrenda bat. Nik uste dut asunto horri buelta bat eman zaila. Nik uste dut hor sistema bat, guk dekretuaren inguruan, daukagu sistema bat, sentido batean, klikatzen duzu, bilatu nahi ez dakiz zer, eta agertzen zaizu nahi duzun tema, ez da? Gaiak. Nik eskartuko nuke, asunto honeri buelta ematea, eta zerrenda hori ez ikusi biharrian, gero batzu daude, ez diatenak interes batzu, baina beste batzu interesantia dira, eta erraztasun bat izan dezagula, bilatzeko informazioa nahi duguna. Ez bilatzea hor gora bera ez dakit, erraztasuna. Nik uste dut hori asunto bat,
dagoela problema. El problema izango da pues, el tema de lo que es la protección de datos. Pero yo creo que, de alguna forma... Datuen babeserako arazoa izango da, behar bada horietako bat, baina guretzat garrantzitsua da erraztasunak jartzea bide horretan. Horrela, ordenagailu begirada batekin edo begirada kolpe batekin bilatu nahi dugun hori topatzeko. Gai honi buruz uste dut behin baino gehiagotan aritu gerela hitz egiten, eta nik neuk esan beharra daukat, nik jasotzen dudala, zuek jasotzen duzuten zerrenda berdina asterokoa. Egia da, nik badaukadala aukera sarrera erregistro orokorrean sartzeko, nire informazioa zabaltzeko muga guztiekin, baino idazkari jaunak bere garaian ja egin zuen jarraipen gida bat sarrera erregistroko informazioa ikustekoa. Eta egia da, zailtasunak daude sarrera erregistroaren inguruko informazioa lortzeko. Izan ere, azaroan gauden honetan 12.000 bat erregistro sartu dira 2023an Hondarribiko udalean, eta 12.000 sarrera idatzi ikusteak edo filtratzeak, jakiteak zailtasunak eragiten ditu noski. Volumen handiko udalerria daukagu sarrera erregistroei dagokienean, baina badaukagu araubide bat eta jarraibide bat idazkari jaunak txosten bitartez helarazi ziguna ja duela denbora bat, eta uste dut oraingo legealdian berriro bidali zuela aurreko jarraibideak bai bidali dituela esango nuke, nik behintzat jaso nituen, ezta? Sarrera erregistroen inguruan, eta astean behin bidaltzen den dokumentazio horretan, sarrera guztiak ikusi aldira, baina egia da, volumen handia dela. Errestasun handiago saritzekoa, nik zailtasun handiak ere ditudala onartzen dut. Ez dago sistema ezarria udaletxe honetan aldatu dezakegu foru aldundiko programa izferen bitartez uste dut erabiltzen dugun sistema bat delako, eta nahi badugu izfetik atera jarri, nik gonbidatzen dizuet proposamenak mahai gainean jartzera, ze aldatu esatea erresa da, baina legezkotasun txostenak eta jarraibideak baditugu. Nik uste dut horren barruan egiten diren proposamenak entzuteko prest nagola, izan ere, aitortzen du nik neuk ere 12.000 sarrera erregistroren ikuskapena egiteko zailtasun handiak ditu dela, eta ulertzen dut beste zinegotzi guztiok ere zailtasun berberak izango ditugula, izan ere volumena handia da. Eta niri interesatzen zaizkidan sarrerak ikustea soilik ahalbidetzen duen sistema hobeago bat baldin badago, mahai gainean jartzeko gonbidapena egiten dizuet, eta aztertuko dugu, araubideak betetzen baldin badu, nik ez daukat inolako eragozpenik. Uste dut, hemen gauden zinegotziok modu ofizialean edo beste modu batean informazioa lortzeko errestasun ugari izaten ari garela. Izan ere, niri galdetu izan didaten aldero informazio bat eskatu dela, ia emateko aukera badagon, ni beti baiezkoa ematen diet teknikari guztiei. Eta uste dut horretan, hemen zaudeten zinegotziak eta informazioa eskatzera juntzareten departamentu guztietan informazioa lortzeko errestasunak izan dituzutela gehiago zailtasunak baino. Eta ez baldin bada horrela esaidazue, zeren nik behintzat jasotzen dudan informazioa egoten naizen teknikariekin norabide horretan zuzenduta dago. 3.271 garoa, da barruan dagona, markatu. Baina, bueno, bilatu dizut, zenbakila. Eta gero bestian, aurrekoan, Gorkari kaldea bera inion, buzon del ciudadano, o postontzia hori dagona izkinan sartzen diena kexak eta web horrian, horiek ikusteko aukerik bai, galdetu nun aurreko udal batzak. Gonzalo, zuk dakizu sistemaren berri oso ongi dakizu zuek kudeatu duzutelako herenegu arte. Orduan, zuek
erresten zenuten informazio bera errastea nahi duzute, gehiago errastea nahi dezute, ala nola nahi dezute sistema bideratzea? Aurreko udalbatzan, inun galdera hori, ez diat erantzun. Hori da, erantzutia. Ez dut gehiago esan, esaten baiazu bai, ez, ezin da, zergatia, eta listo. Ez diazu orain erantzun behar. Egiten duzu erantzun, eta listo. Oso ondo, baina galderak ere, zuek udalbatzan edo udal gobernuan sinetenean, baino informazio gehiago, berdina ala gutxiago da eskatzen ari zaretena. Nik eskatzen dudana, ematen diate. Lehen ere eskatzen nun, eta ematen ziaten. Ba, uste dut beste guztioi etzigutela ematen eta horregatik aldarrikatzen genula informaziorako eskubide hori. Igor, barkatu, sarrerak, nik zu lortzen duzu, asteleenero bilatzen duten papertxoetan, sarrera zenbakia, eta hori, lehen ere hala zen. Zuk edozein departamentutara juten zarenean eta informazio eskatzen dezunean helarazten dizute? Hori ez dago galdezka, Baina nik bai. Bai, eta zuri lehen? Neri ez. Ez dakit. Neri ez. Eta behin baino gehiagotan gero batzordean eta baita udalbatza honetan aipatu izan zitzaigun, bazekitela ze galdera egin genuen guk teknikariari eta jakinda ez genula erantzunik izan, hemen zuek egontzerate maila hauetan hitz egiten. Igor, mesedez. Ni gauz bat esan dut. Ezen ez dekretuak eta ez helarazi. Ni dakidan ez eta beti zuetaldekoren bat galdetu dianean zerbait, nik erantzun diot. Beti. Bestaldetikan, ni bakarrikan esan dut, buzo dezioan asaltzen hori lehen ikusten nun, eta guain ez dut ikusten. Hori baldin bada, hori nahiko nuke ikusi albada. Zeren ere argibide batzuk nola eskatzu sarrerak eta hori lehenen iraieko udalbatzan eskatu nun, eta ez dut jaso nola eskatu behar den. Eta hor zainago baitare. Ados, erronka heltzen digu eta erantzungo dugu, bale? Bueno, nik uste dut horrelako, elkarrizketak ez ditugula hainbeste luzatu beharko, baina nik ez nuen esaten prozedimendua tresna aldatzea baizik eta prozedimentua. Eta gaur egun inteligentzia artifizialeko erramienta pila bat daude gehitu ditzakegunak daukagunari, ez dakit PDF-ko laburpen bat egiteko poslerrotan eta horrelako tresna pila bat daude. Orduan, ez dakit, igual prozedimentuak pixka bat hobetu edo, baina, listo. Eskerrik asko, proposamenak entzuteko ere pres gaudela adierazi dugu lehen eta mahai gainean jartzen diren proposamenei entzungo diegu. Mila esker. Beste zerbait gehiago? Horrela gaueko 9 eta 25 azaroaren 23ko udalbatzan amaiera emango diegu. Etorri zarentenoi eskerrik asko eta bertan parte hartu duzuenei zuen ekarpenagatik ere mila esker. Hurrengoa gogoratzen dut abenduak 20an egiteko asmoa dugula, bale?